zarete ongi, nola gongo gara gaizki ez da, hasi da txotx denboraldia. Urtien saizar sagardotegen lehen txotxa egin zuten atzo. Egia da, arratsalde on guztioi, haze irudiak, haze jendetza elkartu zen atzoko horretan, benetan. Zuen ginen, bai, oso ondo pasa genuen, korrontzikoak ere bai, Agus Barandiaren antzen, eta bueno, jende gehiago ere bai. Eta hori atzo Usurbilen izan bazen saizaren, gaur Astigarragan, Jon Plaza Olak eta Itziber Garmendiak esan dute, hau da, aurtengo sagardo berria! Ze ongi, eh? Oso ondo, ze momentu polita den hori, ederra. Ze txispa daukan, bai, batez ere esan nahi du, ondorengo egunak ere ederrak izan. Bai, bai, eta aurtengo sagardo ondolako izango da, Maialen? Esan dute, izan dela, usta, ez oso handia, baina nortasun handikoa. Ha, nahi esan diate, busti egiten duela. Bai, sardak. Bai, busti egiten duela. Bai, horren beste, eh? Bai. Izasko Moiano bertan izan da gaur kupelartean asko ikasten eta ikusten delako. Aurrera Izasko. Hogeita margarren sagardo berriaren eguna ospatzen ari gara gaur Astigarragako sagardo etxean. Ikusten duzu bezala, enbaxadoreak Jon Plaza Olak eta Itziber Garmendia ohiko ekintza burutzen ari dira, sagarrondoa landatzen ari dira. Ostean Alorrenea sagardotegian izango gaituzue, bertan giro aparta egongo delako, txalapartalariak, bertsolariak, enbaxadoreak eta giro paregabea esan bezala. Beraz, gaur bi bazueken txotx. Apa, Izaskun, txotx, eta ze ondo, Jon eta Itziber hor, zuaitza landatzen, oso. Izaskun eta honeko egingo zuen txotx? Egingo zuen, galdetuko diogu, galdetuko diogu. Berrogeita hamabi urte eta gero badakizue, Zubero jatetxeak ateak itxi ditu, pasaden abenduan, zemat otordu, zemat errezeta, zemat bezero, sagar, gazatarta hori. Atzerritarrek ez ezik, euskal herritarrazok ere, faltan botako dute Zuberoa jatetxean noski. Biba, Hilario Arbelaitz! Biba, ze ongi! Ze gustora egun ginen, aurreko norain aspaldi. Bai. Ze gustora, eta gaur ere oso gustora egongo gara berekin. Eta hitzaren sukaldari handi batek egingo digu bisita, Andoni Egaña eta bertsografiak. Zein ote da gaurko bertsolaria? Piztote da zuen? Bai, airean geratu zen, esberak esan zuen, gaurko bertsolariak eta Iribar, atletikeko atezaina handiak, ba, lotura bat bazutela. Horrela geratu zen, nahi dango, bueltak eman eta eman ari gara, eta segulako buruko minak, ea ba norden, bertsolari hori. Eta Agus Barandiaranek 2023an bere soinuarekin herri-zerri bidaiatzen jarraituko du Euskal Herrietan zehar. Kale jira! Donostian gaude Tabakalera eraikinean eta gaur ona etorri gara gure kale jira eikera. Eta gaurkoan ez gaude bakarrik eraikina ezagutzeko. Gaurkoan Marinaren proiektu berria ezagutuko dugu. Aria izenekoa. Gaur, biba zuek! Kale jira ederra egingo dugu gaurkoan ere eta aritzkanboak ardiak zaintzen ditu. Eta ardiek artaldea osatzen dute gaur artaldeari buruz aritz. Gaur Arruazuko larreetatik, artzaintza, ardi, zaintza baino, artalde zaintza dela, azalduko dugu. Bai, artaldea berez izaki bizidun bat dela, eta izaki bizidun batek bezala, funtzionatzen duela, erakutsiko dugu. Ba, gaur artaldeari buruz, guk ere artalde bat osatzen dugu hemen, ez da? Bai. Interesgarria guretzat ere ikasteko. Oso interesgarria. Nola funtzionatu behar dugu. Ardi beltzen hor da. Bai, bueno, ba, aritzek esango dugu. Bai. Aritzeko dugu berari eta bertsoa, bai? Asi, xeo. Ni hasiko naiz? Bai. Eba. Maialen izanote zara Zuberoan. Maulen maskara dara nahiko nuke joan. Zehazki jatetxea nuen nik gogoan. Pozik joango nintzake izan balitz doan. Ta zuzer moduz moldatzen zara sukaldean. Praktika pixkat falta Hilarion aldean. Zuk arrautzak zartaian arrainan labean. Afari merienda da seiak aldean. Horain txea afari merienda denok elkarrekin seietan hasita zortziak arte. Biba gu eta biba zuek!
Jolastu eta ikasi, geroz eta jakineagoa da, ongi pasata askoz errazago barneratzen direla jakintzak. Bago gaur jolas egingo dugu eta jokoen bidez ikasi egingo dugu. Itziar Oikiako Eskola Txikiko zuzendaria da eta matematikako irakaslea ere bai, beraien hizkuntza proiektuan xakea oinarrizkoa bihurtu da. Nola egin dute bidea? Gurekin da Itziar Garziarena. Kaixo Itziar. Arratsaldeon Itziar. Arratsaldeon zuei ere. Ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, Itziar, xakea bihurtu da zuen hezkuntza proiektuaren oinarri, nondik dator hau? Bueno, ba, ni betidani gustoko izan dut xakea, eta egia da orain dela urte batzuk saiakera bat egin nuela, matematikako irakasle bezala, ba xakea matematikarekin uztartzeko, bai? Baina berehala konturatu nintzen, naiz eta ikasleak oso gustora egon eta aurrera egin, berehala konturatu nintzen olako ekintza bat, formazio bat izan gabe eta proiektu sendo bat izan gabe oinarrean oso zaila zela aurrera eramatea. Eta ordan, bueno, hortxe geratu zen. Bi urteko kontua izan zen eta momentu horretan hola geratu zen, baina nik nere barruan manaukan, bueno, ba hori berreskuratu egin behar nuela, nola bait. Gero topatu zenuen ikastaro bat, ez da? Bai, gero topatu nuen, bueno, irakurrita eta pixka bilatuta, topatu nuen Tudelako UNEDek, ikastaro bat, formazio bat eskaintzen zuela, bi urteko formazioa, ba, xakea eskoletan nola landu zitekeen aurkeztuz, bai? Eta, bueno, berehala interesa, nire interesa sortu zen edo piztu zen, eta ikastaroan parte hartu nuen, bi urteko ikastaroa izan zen, formazioa, eta, bueno, esan behar da, formazioa oso ona dela. Liburu honetan oinarrituta dago, Julián Pérez Muñozek eramaten du aurrera bere lankidekin. Liburu ekarri dut ze iruditzezat interesantea ezagutzea ze eredu hau oso ona da eskoletan xakea eramateko. Xakeak, bueno, joku bada, baina joku bezala tresna pedagogiko bat bihurtu daiteke. Bai? Eta hori da liburu honen bidez ikasten dena, da oso ondo gainera. Honetan interesgarria liburua. Itziar, Europako Parlamentuak 2012an onartu zuen xakea hezkuntzan ikasgai bezala sartzea, ezta? Eta zuek 2021an jarri zenuten martxan zuen proiektua, ezta? Bai, ni gerora jakin nuen hori, bai, formazioarena egina zegoen. Eta gero, claro, hori ikusita, ba, konturatzen zea oinarri bat badagoela xakea hezkuntza munduan sartzeko. Egia da, zuk esan duzun bezala, 2012 urtean, Europako Parlamentuak xakea eskolan programa onartu zuela, eta gonbidatu zituela, ba, parlamentuko kidei, ba, hezkuntza sistemetan sartzen xake hori. Bai? Gerora, 2015ean, Espainian ere, diputatuen kongresuan ere onartu egin zen. Baina, egia da, ez dakit oso ondo zergatik, ba, gure erkidegora ez dela oraindik iritsi, edo, bueno, hasi da, guk pauso batzuk ematen hasi gara. Bueno, esan dugu, ez da, Zubikiako Eskola Txikiko zuzendaria zarela, eta bertan, xakea erabiltzen duzu, zertarako zehazki? Bueno, xakea, lehen esan dizuten bezala, joko bada, xakea kirol bada baita ere, baina xakea da tresna pedagogiko ikaragarria. Bai? Eta, bueno, guk hori ikusita eta formazioan hainbat pista ematen dira, ba, nola landu daiteke xakea kompetentzi guztiak kontutan hartuta. Askotan xakea, edo betidanik matematikarekin lotu da, hau da gure patioan dagoen taula erraldoia, esaten nuen beti matematikarekin lotzen dela, eta egia da, matematikarekin lotura badauka, bai? Logikarloan, eta bueno, ba, buruketen ebazpenean, atentzioa, baina beste edozein kompetentziakin lotzen dugu gure eskolan. Begira, hemen daukazue, hau da, kurso bukarako jaialdia, baina aurretik ikusi duguna, hau da gure txokoa. Ze xakea gure eskolan, denboraz gain, toki bat hartu du baitere, eta toki oso garrantzitsua. Eskolako sarrera eder badaukagu, eta hor txokokatu dugu gure txokoa. Eta hor da, numeak, gure ikasleak astean ordu bat egiten dute, bai? Eta ordu horretan txoko horretara joaten dira. Horretara edo kutengea kanpora, xakeko taula erraldoi horretan hainbat ariketa egitera. Bake, badauka, bere lekua, bere tokia, bere denbora, eta gero gure eskolako paisaia guztiz aldatu du. Ez bakarrikan, no? Hor da, ezik eta jangelan edo zengeletan beti dago taulako
xakeko taula bat eskura jolasteko. Eta irudimena lantzeko ere erabiltzen duzu, eh? Okerrezpa gaude pieza bakoitza erabiltzen duzu horretarako. Bai. Nola da hori? Bai, esaten dizuten bezala, eredu honetan oinarrituta kompetentzi denak landu daitezke, bai? Eta hoien artean artezkuntza ere dago, ez? Guk hor oso ariketa interesgarria egiten dugu, eta izaten da, xakeko piezei, bai? Bizitza izango balute nolakoak izango lirateke, bai? Eta hor pixka bat egiten dugu, bueno, ba, generoari begiratuz, pixka bat, bueno, guazen desikastea dakiguna, bai? Adibidez, erregearen irudia, deno daukagu irudikatuta nolako izan bardan errege bat, batez ere xakekoan, ez? Bueno, ba, guk egiten dugu pixka bat hori astu, utzi alde batera, eta guazen ikustera benetan zu nolako erregea nahiko zenuke, bai? Ordan hor pixka bat ikusten dugu pixka zer den neska izatea, zer den mutila izatea, nolakoa gustatuko litzaidake neri izatea, eta bueno, guzti hori ikusita, ez dakizu ze marrazki politak eta ze ateratzen den olako ariketa bat egiten dugunean, ez? Eman bizitza zure peoiari, zantzale Elena. Zer irudikatzen du peoiak esate baterako? Ba, adibidez, guk peoiari garrantzia handia ematen diogu. Ze egia da, xakean hasten zarenean, ba, umeak iruditzen zaie peoia dela gutxien balio duen, eta hala da, balioa gutxiena bea dauka. Baina guk buelta bat ematen diogu horrei, ez? Konturatzen gara, erregea peoirik gabe ez dela ezer. Hau da, hor taldeko lan izugarri bat egin behar dela, bai? Ze azken finean zure erregea babestu egin behar duzu, baina hori erregea bakarrik ez du lortzen. Behar du irudi guztiaren laguntza eta peoiarena da klabe. Eta erreginak xaketaulan botere handia du? Du digabe, eta hori ere aprobetsatu dugu, eh? Azaroan 25ean hori pixkat aldarrikatu genuen, eta ikusita gure damak, euskeraz dama esaten dugu, ze erregea ere, bueno, damak mugimendu guztiak egin dezakela taulako xakearen gainean, ba, horrek esku esatezun bezala, botere handia ematen dio, eta horrekin hainbat dantza eta antolatu genitun. Ikasleak motibatzen ditu xakearen metodologia asko, honek? Ez dakizu nola gainera, asko. Azten direnean, xakearen gaia atera nuenean nik eskolan, eta bueno, ja proiektu aurrera juntzenean, ikasleak azizien etxean galdetzen baita ere, ez? Eta nik uste dut, ja, etxe gehienetan, ez bada denetan, xakeko taula badago. Izan daiteke aitona mone jolastu zutelako, edo aitak eta ama gazteak zirenean, ordan, bueno, bazizien xakeko taula gaderatzen eta eskola ekartzen, bai? Eta horrekin pixka bat, bueno, guk hainbat ariketa egiten ditugu baita, gu etxera bidaltzen ditugu galdera batzuk, hornekin erlazionatuta, ordan, gurasoei galdetu, erantzuna ekarri behar dute, eta, bueno, horrazten da pixka bat, bueno, ba, interes hori berriro ere pizten. Bai, oso engantzatuta daude, eh? Bueno, ez dute barkatzen ordu hori, eh? Osa, eozen gauza balima, ez, baina xake azken du, eh? Ordu hori da sakratua. Eta jokatuz, asko ikasten da, Itziar? Asko ikasten da, egia da gure proiektuaren helburua dela xakean ikastea, baina ez da hori bakarrik. Hori era natural batean egiten dute, bai? Eta hasten direnean, goazten gara, bueno, oinarri-oinarritik, mugimenduak, taula erraldoi horren gainea, lateralitatea, koordinazioa txikikin horrekin azten geha, hoi dena lantzen, eta geho pixkanaka ariketak egiten, eta beste gauza batzuk, ja, iristen geha, baina, bosgarren, zeigarren maian, ja, bueno, partida osoak egiten dituzte, eta oso gustora, oso oso gustora. Gozen tarte batean Amaia Agirreren gana, Amaia Agirre, arratsaldeon, ikusi dugu metodologia benetan interesgarri bat, zuere irakaslea zara bertsozale elkartean, eta bertan baduzu jolastuta ikastearekin lotura duen proiektua. Konta eguzu, Amaia. Arratsaldeon, bai. Azken iruzpalau urteotan metodologia berri batekin ari gara, eta oso emaitza onak ematen ari da. Esango nuke, bai, umeen motivazio aldetik, eta baita eraginkortasun aldetik ere. Garai batean liburua, CD-a, DVD-a izaten genituen oinarri nagusi, gero pantaila digitala, eta gaur egun karta jolasak ere baditugu, bai, eskuartean ibiltzeko modukoak, eta baita pantailaren bidez lantzeko ere. Hasi zirtoetatik, koplekin jarraitu eta bertsoa osatu arte. Gutxi gora bera hori da urrenkera, eta hortarako dauzkagu egokituta jolasak. Bertso saio, bertso aldi eta sorta ezagunez gain, jolasak garatu ditugu. Gure artean ezagunak diren jolasak ekarri ditugu, edo moldatu ditugu bertsoetara, izan daiteke zapi jolasa, pistolero jolasa, hegoaldean burro deritzogun jolasa, edo domino, errima delarik beti lotura,
Eta karta jolasetan ere abaneko zabala daukagu. Errima familiak osatzea izan daiteke ariketa bat, edo oinak emanda bertsoa osatzea, edo hasiera emanda gai bati nola zukua atera. Horrela esplikatzeko ez da behar bada hain erraza, baina oso ludikoa eta entretenigarria egitean datza, ba, sekretua ez. Eta hitzekin jolas egiteak plazerra sortzea da helburu, eta doinuak barneratuz neurrian esan nahi duten ura sartzeko gai direla erakustea. Ederki, ederki, jarraituko dugu jolasten. Amaia, eskerrik asko, berehala izango gara berriz ere zurekin, eta orain beste lagun bat gonbidatuko dugu, beste metodologia bat ezagutu behar dugulako. Txokomates, txokolate zaporeko mate laborategia liburua aurkeztu du Anak. Urteetan matematika modu errazago batean irakasteko sortu dituen dinamikak bildu egin ditu. Gurekin da Ana Santiago. Kaixo, Ana. Kaixo. Arratsaldeon. Arratsaldeon, ongi etorri. Eskerrik asko. Ana, zu ere matematika irakaslea izan zara, baina ez zara metodologia tradizionalarekin konformatu. Ez, ez. Ez que metodologia tradizionalarekin, bueno, pues, pizarra eta tiza, bueno, baliogarria dira, eta neurri batean. Baina, hola, 40 urte lanean oso aspertu. Aspertuta izan behar da. Tardun, bueno. Eta, Ana, hasierara joango bagina, matematikak errazak dira ikasle guztientzat? Bueno, erraza edo zailak, bueno, badaude kapazitate desberdinak, eta abstrakzio maila ere desberdinak. Eta orduan, honen arabera, errezago edo zailago, gero ere metodologia ere, giroa ere, klasiko giroa ere, gauza asko daude hor jokuan, errezago edo zailago izateko. Aipatu duzu, abstrakzio maila, bueno, altua eskatzen du, ezta, matematikak. Zeren beharra sentitzen zenuen zuk? Ni, bueno, ni eskola publiko bat, lan egiten nun, instituto publiko batean, eta hor badago, bueno, anistazuna, oza, hor badago oso mai altua dutenak, eta oso mai bajua edo eskasa edo problema handia dituztenak, dola, eta ni nintzen, ni guztiaren irakaslea nintzen, eta ardun guztiak aurrera atera behar nintzen. Eta ardun guzti horien aurrera ateratzeko, pues, bai goitikan ateatzen dienain, bai behitikan ateatzen diena, bueno, horiek, pues, nolabait, beharra bereziak, eskola dago egina, justo erdikoak, bai, edo, bueno, media horretako edo, tardun, bueno, hortxe. Matematikei arreta jarrita, zerk lagundu dezake adibidez matematikak irakasterako garaian? Irakasteko garaian, bueno, pues, ni adibidez lagundu indit, asko hori filosofia, adibidez, matematikaren historia, buruaren garapena edo abstrakzioaren garapena, gauza guzti horiek oso lagungarria izan dira. Eta gero batez ere nire ikasleak, haiek esaten zuten, Ana, zeozer asmatu hau ezin detela ulertu. Benga, Ana, eta ardun asmatzen nun zeozer, gero, Ana, bestea, oza, bestea bezain erreza, asmatu behar dezu, pues, ezke bestea bezain erreza, nik ez deta aurkitzen. Eta ardun, bueno, junintzan hori, pues, eskilarak, ez da, eskilarak erabiltzen zen izan, adibidez. Bai, adibidez, zenbaki osoak ikasteko eskalera, eta orduan, ateratzen dituen hori ikasle guztiak, eskalera deskansio horreta, eta nik esaten nien. Hau da, zerua, ze suerte dugu, gure klasea zeruan dago. Ah, baitu. Eta orduan, plusirura juteko zer egin beharko genuke, eta orduan, beti badaude voluntario pare bat edo hiru edo gehiago. Eta orduan, hiru eskalera iotzen ziren, dena, beti. Eta minus, bostera, adibidez, eta batzu jaisten zituzten bost eskalera. Eta horrekin, positibo eta negatibo, nola zeroa dan justo tarteko hori, gero balio absolutua ere, zenbat eskalera jo dituzu, zenbat eskalera jitsi dituzu, balio absolutua, zenbat eman behar zaio positibo bati zeroa berriz izateko, edo zenbat positibo eman behar zaio negatibo bati, minus lau bati zero bueltatzeko, eta horren, bueno, konzeptu horiek, bueno, eta gero ariketak, buruko ariketak, liburuko ariketak, liburu arrunta. Bai, ekarri izki guztu gainera modu, ariketa horiek modu bisualean egiteko tresna batzuk, joango gara eta probatuko dugu? Bai. Ea ulertzen dugu? Bai, ni dizia. Bai, bai. Eba, matematika pixkaratik aztela. Bazen, hemen. Bazen, ba. Habe, nabe dira tapoiak ikusten ditut nik hemen? Bai. Esate baterako? Bai.
Bueno, pues hemen matematika lehenengo gauza kodigoa da. Bai. Orduan hemen kodigo izango da, adibidez, isak x, pues tapoi txiki txuri nere ikaslek esaten zuten, hainbeste txt, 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 x izango dira. Ah, bale. Eta koloretakoa, pues zenbaki libreak edo gai azkea. Zenbaki, vale. Hau da, bai. Isa eta hau da bat, bi... Hori da, hori da. Eta adibidez beti esan dugu irakasleok hori parentesia dela bilgarri bat. Bai. Bueno, pues orduan hemen ekuazio hau interpretatuko dugu. Bai. Badugu minus bat, eta parentesis bat, nun hor badago bi, eta badago minus bost ekiz, tarun jarriko dugu, bost txuri hoiek, eta gora bera. Ah, gora bera, begira, minusak, minusak. Direlako. Claro, mendakagu bi minus bost ekiz, edo bi ken bost ekiz. Ados. Bueno, hemen dakagu beste aldean, bueno, balantza bat beti da, oreka edo berdinketaren bai. Ikur bat. Eta orduan lau, gehi bi ekiz, pues orduan jarriko dugu lau, gehi bi ekiz. Orduan, algebran beti esaten digute, lehenengo gauza parentesitik atera behar dela eta minus aurrean ezakizu eta... Bueno, pues hemen parentesi kenduko dugu eta minus badagoenez, dana, buelta. Eta horrela, danai buelta ematen diegu. Ados, beraz, minusa zenez, parentesitik ateratzerakoan denari buelta dena eman diegu. Bai. Eta listo? Eta listo. Claro, hori askotan zer gertatzen da, eskuz egiten dugunean, lehenengoari buelta ematen diegu eta bai. Bigarrenari ez. Ez. Eta horren horrela, seguru, dana buelta eman denari diegu. Denari buelta ematen diegu. Ados. Orduan hemen, ja, gaien leku saldatzea. Bai. Hemen badugu bi horiek, beste aldea. Eta buelta eman da, beste aldera. Bai. Oain hartuko dugu bi hauek. Eta beste aldea, vuelta, por, no? Hemen egin behar dugu elkartu berdinak dienak edo bai. Antzekoa diena. Matematikan esaten da antzeko, baino berdin-berdina esan behar dira, ez da antzeko parezido. Ez? Bai, bai. Gutxi gora bera ez? Ez, ez, hori da. Orduan hemen, plus bat, minus batekin, neutralizatu egiten da, eta 0 bat osatzen dugu. Orduan badugu, iru ekiz, berdin, 6. Orduan guk nahi dugu ekiz baten balioa jakitea. Bai. Orduan, hau, irutan banatuko dugu. Hau ere, iru taldetan banatuko dugu. Eta orduan, azkenian zer ikusten dugu, ekiz bati dagokio bi. Bi. Orduan, ekiz berdin, bi. Bi. Ja lortu dugu, honen emaitza. Zer erresia, eh? Ba, hola, eh? Horrela ikusita, bai. Gainea, egindako pauso guztiak algebraikoki idaz daiteke. Da, dia pauso berdine. Wow, ederra, bai. Ze, benetan interesgarria, bai, eh? Oso, orain beste ariketa bat hemen? Bai, adibidez... Batuketak eta kenketak, bai, zenbaki osoarekin, zenbaki bai. Osoak. Zenbaki osoaren, adibidez, pues, iru ken lau. Eta, bueno, lehenengo gauza, lehenengo debeatzen... Ezin da. Ezin da, ezin da. Nola batek... kendu lau iruri, ez da? Hoxe, de donde no hai, no se puede sacar, hoxe, pues ezin dala. Orduan, ni jarriko dut 0 bat, 0 konzeptua, 0 konzeptu, hau da, 0a. Claro, plus bat eta ken bat, orduan, 0 bat. 0 bat, orduan, iru. Orain bauzkagu lau. Orduan, venga, pues kendu ba. Eta, lau hauek, zen da ditu. Kendu lau, eta orduan, minus bat. Iru ken lau, minus bat. Hori da. Ze ona. Adibidez, bizuala da, ikusi egiten da, ez da? Bai, eta ikutu, eta ardun gorputzean gelditzen dira sensazio horiek. Jolastu, ez? Bai, jolastu, ikutu, sensazio horiekin gero ebokatzeko, gero gogoratzeko, askotan ja ez dute ja tapoiak erabiltzen, ja ez dute bastometroa edo elkartze eremua erabiltzen, baina badutela sensazioa, askotan azterketetan egiten dute hola. Ja. Bai. Nolabait ebokatzeko, bai. Horretea falta zaio horrezkuetan. Adibidez, hemen, minus iru, ken plus bi. Nola kenduko dugu plus bi? Plus bi izan behar du, olako hau da plus bi. Nola kenduko dugu plus bi? Ezin da. Orduan, zer egingo dugu? Zer beste bi zero sortu, ez da? Bi zero ez, zero bat. Zero bat, bai, ados. Badago zero omdiago eta txikiago, baina zero tamaina berdina da, bai. Eta orduan, oain bai, posible degula. Minus iruri, ken bi. Ken bi, oain bai, bi positibo, posible degu kentzea, eta gelditzen da. Minus bost. Minus bost. Zer ona, oso ona. Eta hemen gauza gehiago ikusten ditugu. Hau da, bueno, klabe, bai. Hau da, klabe geometrikoan ikasteko hainbat gauzak, eta pitagoriko moduan, eta hau da, sensazioarekin ikasteko zenbaki osoak. Lekutxik amarari, bai, ze oso politia da, marrazkia. Eta zer esan nahi du marrazkionek? Marrazkionek, zu imaginazazu hemen zaudela, saskionetan, ederki ondo, eta behar dituzu globo pilo batzuk, eta ladrillo pilo batzuk, hor, sensazioarekin. Eta hor dun, globoak izango dira zenbaki positiboak, eta ladrillo zenbaki negatiboak. Berak, eramaten zaituzten hori, eta ematia izango da, batuketa egitea, gehiketak egitea, eta kentzea, kenketak egitea. Orduan, adibidez, ariketa hau, minus iru, orduan dakagu, iru ladrillo, orduan gaude, minus iruan edo, irugarren sotuan edo. Kentzen dugu, bi globo. Orduan, kentzen dugu, bi globo. Pik,
Orduan berakagoaz. Berakagoaz. Bai. Minus bost. Ah, bai. Minus irun gaude. Bi gutxiago. Bi globo kondu. Berakagoaz. Minus bost. Minus iru, pixatzen dira. Paro, pues minus iru, minus lau, minus bost arrenean. Orduan, hemen egin deguna, sensazioarekin ere. Aha. Eta orduan, bueno, hori izan askotan ni erregalaten nien, olako marrazkia, hori nire... Bai. Bueno, bestia idazti duen bestia, kolaboratzaileak egin duen marrazkia, eta horren erregalatzen nien hori ikaslegi hori bere kalkuladora. Bere bai. Kalkuladora. Bai. Kalkuladora fisikoa, ez da. Bai, bai, kalkuladora bai. Sensazioarekin, bai, hori da, hori da. Augustin liburu batean bildu duzu. Bai. Txokomatez, txokolate zaporeko mate laborategia. Hemen bildu dituzu zure urtetako metodologiak, ez da? Bai, irurogeita, gaur kontatu ditut zenbat dinamika olakoak, irurogeita mar, baino gehiago, ja, irurogeita marrean ailegatu nahi zenean. Ja, utzi. Utzi, hona zerri behar nintzalako. Eta beste irakaslei ere formakuntza eman dituzu? Bai, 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 formakuntza, aktibo nengoenean eta oaintxe ere ematen dut olako formakuntza eskatu ezkeo, ni formakuntza presnago emateko, pues, kontatzeko zer egin deten, eta horregategan idatzen un liburua batez ere pues, usteko neke egindako edo pentsatutako gauzak. Eta zure ikaslek zer esan izan dizute honi buruz? Baliogarri zitzaien ikasteko? Bueno, momentuan bueno, posik edo, ez dakite, divertigoa da, edo, bueno, hobeto. Baina batez ere gero beranduago, pues, irugarren mailan edo laugarren edo inkluso, gero nerekin topo egin duten nian, claro, konzientzia hartu duten nian esan didate. Joer, ze ondo, nio handigan akordatzen naizen, adibidez, ebastometroa. Eta, bueno, ni deitu didate ebastometroa, pues, ebasteko ekuazio balio duten katxarroa, bai, pues, ebastometroa. Itzak ere asmatu izan behar ditu. Eta arrun ikasleak gero honekin gelditu dira eta haiek ere sistema berdintxu erabili dute bere lanerako. Bueno, ez da gola, pues, asmatu ingo dugu, haber, frogatzeko. Dako goratzen dira zutaz eta zure metodo ez. Jarretuko dugu esirita, Ana? Ana, imaginatzen ditu zure ikasleak unibertsitatean, eskuarekin horrela, ekuazioak egiten eta eskuarekin... Horrelako mugimenduak eginez, bai, bai, eta... Bai, bai. Itziar, ze praktiko hau ere, ez da? Bai, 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 gustatu zaite, eh? Gaina, ikasleak engantzatzeko, irudiza bai. Metodologia oso politia. Bai, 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 bai. Gaina, materiala oso merkea da, osea, da, gratis, esan edit. Bai, bai. Osea, materiala da, tapoiak, hori, aste batean edo bi astean lagunak bildu ezkeotala, tapoiak kolezio ederra biltzen dezu, eta... Etxe guztietan biltzeko eta lortzeko modukoa. Bai, bai. Jarraituko dugu metodologia berriak ezagutzen? Bai. Bazen, ba, gure hurrengo gonbidatuarekin. Aur hezkuntzan, dena ez da jolasa, jokoen bidez edukiak, gaitasunak eta jakintzak barneratze izaten da helburua eta horretan dihardute ikastolen elkartean ere. Gurekin da, aur hezkuntzako arduraduna. Beinat Azurmendi. Kaixo, Beinat. Papa, kaixo. Arratsaldeon. Jolas gehiago, kaixo. Bai, begira, gaur denak etorri zarete oparitxoekin. Patzaldeon. Bueno, beraz, Beinat, orain arte ikusitakoarekin, esan dezakegu jokoen bidez, asko ikas dezakela, gaur ikasle batek? Bai, asko ikasten da, eta adin tarte hontan, 0-6 adin tarte hortan, ba, oso importantia da, ez? Zer azkenean, ba, bueno, kontan izan behar dugu, adin oso garrantzitsua dela, eta zentzu horretan, bere ikaskuntza prozesuaren jabe den bideak, bueno, lagunduko dio jolasa berak, ze esperientzia arrakastatzua, esperientzia esan gauratzu batzuk, eskaini behar ditugu eta eskaintza hori ba, jolasen bidez asko garatzen da, asko bideratzen da. Eta zuek alderdi emozionala lantzeko hezkuntza programa bat erabiltzen duzue? Hori da, bai, hor ikaselkar hezkuntza argitaletxeak argitaratutako, sortutako programa bat erabiltzen dugu. Justu, bueno, alderdi emozionala bada, ba oso kontutan hartu behar den aspektutako bat adintarte honetan, ez? Bueno, hor dago garapen kognitiboa, fisikoa, soziala eta emozionala ere. Eta guk baliabide ezberdinak erabiltzen ditugu, jolasak, jolasten dugu ere, ba, album ilustratuekin, horma irudiekin, jolasaren beste kontzeptzioa esango nuke egiten dugula, ez? Erabiltzen dugula. Jolasa eta jokoaren bidez emozioak ere landu daitezke orduan. Hori da, lantzen dira, kudeatzen dira, eta hor gako importantetako bat da, helduaren presentzia eta akompainamentu hori, ez? Azken finean, bueno, heldua da hor, lehenengo eta behin, eta Ana komentatu du ez, eta Itziar berak ere, ez? Ze importantea den prestakuntza bera. Hau da, oinarri horietan ondo formatu izatea,
norberak bere garapen personal, profesional hori, gero, albideratu alizateko, eta guk askotan esaten duguna, ez? Hitza jartzeko, irudia erabili aurro horiek ere, hitz horiek jartzea nahi dituztenean, hitz horiek nahi dituztenean, esatea esango genuke, irudiek asko laguntzen dute ere, orduan, bada aspektu importantetako bat prestakuntzarena ere. Eta zuek esate baterako ze joko erabiltzen dituzu, eh? Bai, joko ez berreinak, nik hemen bi ekarri ditut, bai. Adibidez, hemen aipatu behar da ere, jolas hauek duten beste aspektu importanteetakoa dela bertan sortuak direla, ez? Bertako artistekin, bertako ilustratzaileekin, eta aukera ez berdinak ematen dituzte. Izan daiteke, memoria jolas bat, erabat modu arautuan erabiltzeko, bikoteak egiteko, edo izan daiteke norban hor bezalako jolasak jokuak egiteko, edo izan daiteke modu aske beren kabuz aurrak erabiltzeko, ez? Adibidez, emozio txartelak hemen ditugu, eta emozio txartelek aukera ematen digute, aurpegi adierazten bitartez, sentitzen duten hori, bizitzen duten hori, adierazteko. Adibidez, kanpo espazio batean gaudenean, bai, kanpo espaziotik bueltan, bilgunera etortzen gara, eta bilgunean, aukera daukagu, irudibidez, sentitu duten hori, bizi duten duten hori, bertan jartzeko, ez? Bertan jartzeko aparte, tarte distantzia bat hartzeko, eta guk heldu bezala ere, distantzia horretatik, laguntzeko, beraiek bizi duten hori, sentitu duten hori, hor jartzen eta kontzientzia hartzen, ez? Hori da beste puntu importantetako bat, lehen dut hemen kontzientzia hitza ere irten dela, ez? Hau da, kontzientzia hartu behar du, lehenengo eta behin esan dut, heldu horrek, gero aurro hori ere laguntzeko. Esate baterako, orain eskuan daukazun horrek, lehenbiziko karta horrek, horrek zer adierazten du? Ze emozio? Bueno, azkenean dagoena da, jolasteko aukera ematen du bi aldeekin, ez? Jolasteko aukera ematen du, nik historia ezberdinak sortzeko, eta historia ezberdinak sortu ahala, emozio horiek adierazteko. Eta adierazte horretan, heldu horrek heltzeko eta heltzen dionari hitza jartzeko, ez? Hor da, gakoetako bat hori delako. Hitza jartzea eta erabiltzea, ze azkenean ez da irudia edo hitza ez biak dira osagarri, ez? Beste zerbait ere ekarri diguzu? Bai, aipatu duan memori jolasa, ez? Betiko memori jolasa, hemen aipatu behar da ere, produktu gure ustez behintzat eta gure erabilera honetan, produktua zaintzeak, neurri batetan, aurren eskuetara ere, zenba laguntzen duen, ez? Ez izatea zerbait oso euskorra, izatea zerbait beraiek ere modu autonomoan erabiltzeko edozein momentutan, eta ez eskolan bakarri behizik eta familian ere, ez? Ze, guk egin, azken finean, hiru lau urte damazkigu proiektu honekin, eta ikusten ari garena da, oso aukera polita dela, familian ere, modu oso erraz batean, jolas ezberdinak egiteko. Ze honen beste gakotakoa da, ahozkotasunaren ikuspegia. Hau ez da bakarrik emozioak lantzea, baizik eta hitza jartzen ari garen horretan, ahozkoare lantzen ari gara, zentzu horretan, familian ere entzuten ari gara, ez? Irakurketa idazketaren ikuspegitik, edo gero eta esperientzia gutxiago partekatzen direla, guazen, familian bertan ere, eskolarekin batera elkarlanean, emozio hori hitza ipintzen eta bide bat egiten, ez? Zentzu horretan, ze bada aspektu bat, bizi behar dena, landu behar dena, gero, etorkizuneko bide horretan, nolako personak nahi ditugun horretan, indartzu izateko eta ibilbideat egiteko. Materiala ikusten denez biztan da, erakargarria dela, bizuala da, koloreak ere erabiltzen dituzue, eta horrek ere aurren arreta erakarriko du, noski? Bai, azkenean oso importantea da materiala aurkeztea, ez? Lehenik eta behin. Hau ez da, kontzeptua, jolasaren kontzeptua kaso, badugu hor, ez? Jolasa hartu eta jolasten, bai, hori ere, baina helduaren presentziak lagundu behar die, ulertzen, zer den guk momentu batean eskaintzen dugun hori, zertarako eskaintzen dugun, eta guzti hori sorkuntza ikuspegitik ere lotuta dago, ez? Bai koloretan, bai irudian, bai bestelako aspektu ezberdinetan.
Bueno, argi dago, Itziar zuri galdetuko dizute, gaur erakusten ari zareten material hauek, eta lehenago Anek ere esan du, ezta, ikasleentzat ez ezik, irakasleentzat ere motibagarria direla. Bai, nik uste gaina olako proiektu bat edo olako materiala erabiltzen dezunean irakasleak ere ilusioz egin behar duela. Eta ikasleak ilusioz hobeto ikasten duen bezala, irakasle batek ilusioz erakusten duenean, ba, arro sentitzen da eta ondo sentitzen da eta beretzako ere motivazioa da. Ez bakarrik, askotan hitz egiten dugu ikasle motivazioari buruz eta noski hala izan behar du. Baina nik beti esatet irakaslearen motibatuta egon behar dela. Eta olako proiektuak eta olako materialak asko laguntzen digute gure eguneroko lanetan. Ba, Ana, zuri gauza handi izango zen, ez da? Zu tapoiekin gauzak irakasten hasi eta ikustea zure ikasleak ondo pasatzen ari direla, ez da? Disfrutatzen ari direla metodo horrekin, ez? Bai, batzuk matematika ez zutela bereziki gustoko, baina nola jolazadan eta askotan hori irabazin nahian, bueno, horrekin, bueno, batzuk izan ziren nahiko parregarria, momentu batzuk nahiko parregarria. Gero ere, zuk esan dezuna materiala nola orkestu, eta zuk esan dezu bi gauza oso importantea netzako. Hitza eta kontzientzia. Hori ere, matematikan, osea, jolas hoiekin egiten da jolasa, baina ez badezu kontzientzia jartzen, eta ez badezu hitza jartzen, gure kasuan algebra izango zen, edo aritmetika dola, ez da ezer lortzen. Bueno, momentu bat ondo pasatzea, ez da txarra. Baina lortzeko gu nahi deguna, da, kontzientzia eta kontzientzia horretan, laguntzeko gu irakasleok horre egon behar geha laguntzen ere. Beinat, eta zer jasotzen du irakasleak horrela aurrekin emozioak lantzen ari denean? Zer jasotzen duen? Bueno, lehenik eta behin, ibilbide personal bat ere badago, ze azkenean, ziurtasun emozional hori guk bermatzea nahi baldin badugu lehenengo eta behin, norberak ere bere ibilbide bat egin behar du. Eta satisfazioa handia, ze azkenean, bueno, gure papera, helduaren papera zentzu horretan, irakasleen papera ere eraldaketa guztionetan asko ari da aldatzen. Eta gidari irakasle huts izatetik akompainante edo akompainatze bide bat egitera do. Orduan, zentzu horretan, bai, zirkulazio autonomoan izan ditzatzen elkarrezketa txiki horiek, ez? Edo, harrera momentuan, familia garatu zenean ere, jasotzen duen hori, edo, ikusten duzu, bueno, egiten edo ematen duzun horrek, epe motz batean, emaitz batzuk ere badituela, ez? Eta hori, uste dut, oso importantea dela, ze azken finean, hau ez da, eta pixka bat, aurrera begira jarrita ere ikusten da, geratzeko etorri dela. Hau ez da gu jaso duguna, ez baizik eta helburua dela, pixka bat eraldatzea ikuspegi horretatik ere. Eta helduaren papera hor oso begirada aldaketa hori, begirada horretan trebatu behar ditu. Amaia Agirre, Beinatek esan berri du metodologia berri hauek, desberdin hauek geratzeko etorri direla. Zenbat ari diren klaseak emateko moduak aldatzen, ez da? Bai, eta komeni, nik uste dut hizkuntza sistemarekin gustura eta asebeteta egotea ez dala errexea. Nire kasuan ez behintzat irakasle bezala eta ama bezala ere ez. Gela berean, hogei motxila, hogei mundu, hogei errealitate egoteaz gain, urtebeteko adintartean zenbat buru hainbat aburu baino, esango nuke, zenbat buru hainbat apuru daudela. Bakoitzak dauka bere erritmoa, baleko mailatik gora dagoena igoko da gurdira, lehen azalpen kolpean ulertzen dutenek tirako dute gurdi hori, baina denbora gehiago behar dutenek, informazioa xeheago jaso behar dutenek, normalean ez dute galdetzen, eta oharkabean pasatzeko arriskua egoten da. Nire ustez ez da ulermen eta ejekutatze kontua soilik, konzentrazio gaitasuna ere badago, motivazioa, bai irakasleena eta bai hartzaileena. Parte hartzeko ausardia, lotsaren kudeak eta autokonfiantza garatua duten edo ez. Eserita eta entzule rolean ditugu ordu askotan ikasleak, eta guri orduetean, bertsoaritza ematen dugunean, apenas ematen digun astirik, bakoitzari begietara begiratzeko ere. Eta konplizitatea ezinbestekoa da nire ustez. Hor gaudela eta esan duten bezala bidelagun ere bagarela sinistu dezaten, ez da? Orduan, parte hartzaile eginez, nire ustez, abilezia, adina, gabezia bistaratzen dira. Eta nire pertsonalki, elkar bizitzarako eta norberak bere lekua topa dezan baloreak lantzen alegintzen naiz.
kantua eta sormena baino bide erakusle ederragorik, ez dut uste asko daudenik irudiak irentsi gaituen garaiotan. Amaia Agirre, ba animo, animo irakasle bezala eta ama bezala ere, bai. Eskerrik asko beste behin. Hirukote, benetan oso interesgarria izan da, zuen metodologia berri eta desberdin horiek ezagutzea eta zenbat ari den aldatzen irakaskuntzaren mundua ere. Eskerrik asko eta animo, ondo segi. Mila esker. Eta aurrera jarraituta, gaur askorentzat zorioneko eguna da, gaur hasten delako Sagardo denboraldi berria. Eta bertan da, nola ez, Izaskun Moiano. Ea, zer gertatuen orain arte, zer ari da gertatzen? Haupa, Izaskun. Asida, Sagardotegien denboraldi berria, eta hemen gabiltza guztiok probatu eta probatu. Gizun poli bat, dinastoria zen, ez dakit guziekin gogorako nahi zen, lagun bat eta dio. Ai, tesoro! Aizu ez, zer moduz dago Sagardo berria? Oso goxoa dago. Bai. Aizu ez, gorputza eta zer moduz? Ez. Ona dago edo nola dago? Eherra dago eta preskoa gaina, ondo sartzen da. Zenbat hartu duzu, zenbat txotxe egin dituzue dagoeneko? Hiru inditugu. Bai, hiru. Kontuz, ze entzun berri dut, aurtengo Sagardoak inoiz baino alkohol gehiago duela, zakitan zenbaten duzue? Momentuz ez. Nire ez asko nota, a ber, pixka digoa, baina... Zu, ojo, gero funtzioa aukezuta. Bueno, bigote, kontaigu zue, lehenengo aldia da, enbasadore bezala zaudetena, ze moduz sentitu zarete, dantzan ikus zaituztegu, dantzari eri ere, arrera egin diozue. Bai, pozik sentitu geha eta oso ez jakin, guztiakin, Sagardoakin, Sagardoan munduakin ez jakin, dantzan munduakin ere ez jakin, dantzari batek abisatu barri zandigu orain buelta eman bardizute, eta hola, baina zorion txu hori bada hemen egotea. Bai, oso pozik, eta gaina honen parte izatea, jo, guretzako kristona da, egia esan. Urte zail batzuk eta gero, berriz ere Sagardotegi denboraldia osasuntxuta fuerte ikustea, guretzako pozan bila da. Intxotx, Moiano. Bai, ona dago. Venga, pues, txotx egitera nua orduan, pentsunator. Gertatzen zala, naiz da geroagoan, etxen izan ahala, iru ordu baino lehen egin zuen txala. Giro paregabea esan bezala, Lorrenea. Sagardotegian eta bertsolaritako bat gurekin, Alaia Martin, kaixo? Kaixo. Zer moduz? Ongi, ustura, ben. Pandemia osteko lehenengo Sagardotegi hasiera honetan, zen moduz? Ba, ongi, besterik gabe, gozatzeko aukera honekin gozatzen, elkartzeko aitzakia delako eta kantura. Dastatuko duzu? Zeo zertxo egin. Bai, dastatzen utziko zaitugu. Ea, metin hor gehiago aurkitzen dugun agin. Kaixo! Bueno, ipintza Sagardotegiko semea okerrezpanago, bi bazuekeko lantalde gehiena edo ia guztia izango gaituzue, bertan, 45 lagunetik gora. Presioa sentitzen duzue? Bueno, presioa zuen sentituko duzue, kabitzez bazeate, eh? Asinke, bueno. Zutik egongo gara? Ez, eserita. Bueno, eta zutik ere bai, pentsatzet. Txuleta honena jarriko diguzu. Ez. Izan bai, ez gutxien ez zuzendariekin ondo geratzeko. Bale, bai, jarriko dut. Elize giri jarriko dut txuleta honena. Bai, txuleta honena, bueno, guk ere probatuko nuke hori, ez da? Bai, eta txuletaren inguruan bertso saioak, eta bertso afariak, eta bertsolariak ere izaten dira. Andoni, gaina, arratsaldeon. Bai, eta zui ere. Arratsaldeon, Andoni, aurreko astean hasi ginen bertsolari batekin, ez da? Bertsografia egiten. Aurreko astean bilintxena egin zenuten. Bai. Eta pista bat eman zenuen gaurko bertsolaria norden asmatzeko edo. Bai. Esan nuen, Jose Angel Iribar Atletikeko atezain mitikoarekin zerikusien bat bazuela. Eta guk ez dugu asmatu. Ez zan erresa, eh? Bertxolari atezainik ez dugu. Bai. Aitor Etxeberria Zarraga. Eta Aitor Zerbie ere, Real Unionen gaztetan ere, portero ibilia da. Bai. Baina ez da. Atletikekoak ere badira batzuk. Atezain izateko, bueno, bazuen zolitasuna, baina alturarik ez. Txikia, Lazkau txikiatik ari nahiz. Eta ze lotura du, Ba, biek Kortajarena dutela bigarren deitura. Angel Iribar Kortajarena eta Jose Miguel Iztueta Kortajarena. Horrelako jolas txiki batzuk egin ditugu. Bai, ze garai bateko bertsolarien bigarren abizenak ez dakizkigu gaurkoena, bai? Gaurkoenak, bai. Orain hasi gara biak. Orain hasi gara. Bueno, Lazkau txiki.
Bertsolaritzaren ikuspegitik nolako bertsolaria zen Lazkao Txiki? Bueno, harrigarria. Nik ezagutu duen bertsolaririk harrigarrienetakoa, segurazki. Ustegabeko ateraldi asko zituena, eta behin baino gehiagotan ezagutu izan nuena, jaialdi bat desastreazten, igual pare bat poto inaz, eta handik ordu erdira argialdia izan, eta genio batek bezala bukatzen. Berak? Berak. Egun berean, bukatu esaterako. Bai, egun berean eta oso denbora gutxian egiten zuen klik bat, eta jartzen zenean bere modo Lazkao Txiki hortan ikaragarria zen. Txiste zale, umore zale bezala jotzen genuen jotzen dugu, asko gorein dugere, baina etzen hori bakarrik ez da, hori baino askoz gehiago bazen. Askoz gehiago sekulako bertsolaria zen, eta bai, esango nuke, bera persona eta bere personajea ere biak zirele interesanteak, persona ere bai. Bere biografia interesantea zen, euskeraz ikasitakoa zen, Errepublika garaian, Xabier Txorekin eta zaten zuen berak. Bazen irakurzalea, zine zalea ere bazen, bazeukan kamara bat, ez dakit superotxokoa edo, zeinarekin bere grabazio txikia behag egiten zituen, bere buruarenak, baserriarenak, koalinekoak, eta bar. Bazen, ondartza nudistatara joateko zalea zen, adibidez. Larrubixiko ondartza ditzu zion benak. Larrubixiko ondartza, bai, hoitxe, larrubixiko ondartza da joan izan zen. Ez zen inola ere, persona plano bat, zituen bere hartzak eta bere puntiak bai. Eta bertsoa kantatu edo bota bakarrik ez oso komunikatzaile ona zen, ez da, Andoni? Bai, batez ere hori zen, bai errimadaz eta bai ateraldiz eta bai argudioz bertsolari ona zen, baina batez ere zen doinua, kantaera eta gorputz espresioa hiruak oso ongi bateratzen zituen bertsolaria. Nik esango nuke kadentziaren errege zela. Kadentziaren errege, bai. Kadentzia da, ritmoa esten zerbait da, kado kadiz kadere latineti dator, erori, esan nahi du, eta altxa. Eta erori eta altxa egiten oso ona zen. Aldi berean, gainera. Aldi berean, bai, kantatzen zuenean, arratzalde honetorri gera. Nahi zuena azpimarratu ahotsez eta nahi zuena pixkat gorde eta indarra jarri nahi zuen tokian. Bai, hortan fenomeno bat. Silveira oroitera zidit, horrek, pixitxo bat. Izan daiteke. Bai, Silveira ere bada, kadentzia bereziko. Bai, horregatik. Izan daiteke. Aipatu duzu irakurtzalea zela, liburuak bazituen, liburuetara jotzen zuen, zinea ere gustoko zuen, eta gero, baserriko jakintza horren jabe ere bazen. Gizon, jantzia dela, zela, esan dezakegu, Andoni? Bai, bere garairako, eta bai, gizon jantzia zen. Naiz eta larrubiziko ondartza da jokia gustatzen zitzaion, ez da? Hori ere bazen, jantzia izatea, eh? Hori ere jantzia izatea zen. Oso jantzia. Eta bere izaera antzematen zen bere bertsoetan? Ba, nik uste batez ere oso persona sentibera zela. Ez zen inola ere axolakabea. Denak importazion, denak ematen zion poz edo min. Bai, nik esango nuke hortan, bai gai politikoetan, batez ere euskerari buruzko gaietan, min ere hartzen zuela, pipertzen zela, izaten zituela bere kasketaldiak, bai. Umezalea ere, bai, ez da hori askotan entzun izan dugu. Umezalea zela. Oso bere ilobazalea zela, ez da. Ilobazalea eta beste hon bere bersokideen, semealaben eta oso laguna, gure alaba zaioak, ez da, lau urte zituen, Lazkao Txiki hiltzenean, baina azken portuko jaio batzutan, zarautzen, gure alaba oso txikile izango zen derrigor, gure ikusi eta ez zuen honik izan ari paga eman arte. Bai, garai bateko kartera, arrauz formako plastikozko aiektako bat irikita olakotik eman zion, bai. Zerbait, bueno, zuk agurra ere eskeni zenion, txapela ere eskeni zenion. Agurra eskeni nion, hori da, laro eta mairuan, urte hartan, hiltzen eta txapela eskaini nion, bai. Eta bere izaera ere antzematen zen bere bertsoetan? Bai, nik esango nuke, habilidade berezia zuela, espero etzen tokitik irteteko.
alegia, ateraldia hori da. Jendeak esperun tokitik ertetea, ez da? Bueno, gaur egungo ikuspegitik ez dakit, baina behin galdetu zioten, esan zioten, eskaera bat egiteko, ez dakit ze ama Berginei, Guadalupekoari uste duzela. Eta bukatu zuen berso bat, beha mutil zarra zen, jokatzen zuen estereotipo horrekin ere, eta bukatu zuen berso bat esanaz, ni neska zar bat hartuko nuke egongo zera jakinda, baina zarrikan ez padaukazu gaztea ere berdin da. Eta, bueno, topikoari buelte ematea da, eta hortan oso jari guazan. Gaur egungo gazte askok, esango dugu, agian marrazki bizinoetatik ezagutuko zutela Lazkao Txiki? Bai. Oso marrazki bizinoen politak intzituzten, Bonba Berazategi eta Koldo Izagirre eta jende honek, ezta? Ogoita marrute dira gainera hiltzela, ezta? Hori da, gero zutu. Ezken ogoita marruteetan jaiotako guztiak. Eta pasadizo politakoa daude horrekin ere, esate baterako ikastetxetara joan izaldin bat ematera, eta umeek, galdetzen zuten oain dara, amarrama bosturte, Andoni, zuk ezagutu zenuen Lazkao Txiki? Bai, ezagutu nuen, berekin bersotan egin nuen, askotan. Eta orduan, Fernando Amezketarrare, bai? Eta esan inbertzen nien ez, guen, ibaino 200 urte zarragoa zen. Baina, kau, umearen zat, marrazki biziunetan ikusi duen Fernando Txirri eta Lazkao Txiki garaikideak. Berdina dira. Mila bat ziren dara horita amairuan hiltzen, 76 urterekin. Bai. Ez ustekoa izan zen, nola bai, ezta? Bai, ebakuntza bat eitera joan zen, ez dakitzen bat daino larri izan, ez dut uste, aurrez hain larri ikusten zenik bakuntza hori, baina anestesi eman eta ez zen itzuli gero bere honera eta pare bat hilabete pasa eta hola zendu zen behin. Nola jaso zenuten, orduan arekin kantuan eta lagun zinetenok? Unkituta, bai, izan genuen harremana gazteok berarekin gurtun gaztea ginen, eta unkituta, ez zait inoiz aztuko nun despeditu nuen, berso egun baten ondoren, zubietako jatetxe batean egin genuen, Gipuzkoako zubietako jatetxe batean egin genuen otordua danok, eta hango parkinean, bai. Eta aio eta ondo junde hila, ebakuntza eta bai, juntza, baina beha. Bai, eta egia da, gu agian guk ume begietatik ikusi dugunok, aitona irudikatzen genuela, baina 76 urte zituen. Bai. Ez zen hain zarra. Gaur egun gaztea esan behar duan. Horregatik. Urte askoan ibilitakoa bai, Euskal Herri osoan ere bai, eta orduan oso begietatik sartua geneukan urte askoan, ez da? Eta, bueno, bai, etzen zarra gaur egunerako. Bai. Eta, bueno, ispiluaren bertsoak dira, bere bertsorik ezagunenak? Bai, azken boladakoak, bai. Lehen izan zuten, baitare, arrakasta, baserriari jarritakoek, eta Abelin baserriari. Egun sentiari kantatutako batzuk, eta abar. Baina ispildu gai kantatu zizkion hiru berso ezagunak egin ziren. Nik uste dut hitzetik hortzerako, denboraldi amaierako afari horietako batean jarri ziotela gaia, eta hiru berso bikainak bota zituela. Badugu bideoa eta hiru bertsoak ez, baina bat bai, bat entzungo dugu. Hau da Lazkao Txiki, ispiluari begira. Aizak nik iri bota behar dit, bersoko eskor bat edo bi. Behingoan jarri geran ezkero, biok arpegiz arpegi. Neri begira hortik daduzkat, alperrikako bi begi. Ik ez nau noski ni ikusiko, baina nik ikuste auki. Azte bertsoak, irurak dira honak. Irurak dira honak. Ika egin dako bertsoak dira, bertsotan askotan aipatu izan dugu, Ika ez da inbestetan egiten. Launarekin teman jardunaren beti publiko bat iarigatza izkio, orduan ez dugu elkarri behi daiten. Ez dugu, elkarri behi diten berzotan, baizik publiko batetik iragazita, ez da orduan normalagoa da zuka egitea. Ispilu jarrita, bere buruari, jakina, Ika egin zion, eta berezitasun horrek ere lagundu du berzoguek oso entzutetsuak eta oso
politak eta maiteak izaten. Bai. Ta gainera, ez zirela bertsoek abestu ba, Euskal Herriko txapelketa bateko final batean, evento erraldo txapelketa giroan, ba, bueno, mai inguru batean abestutako bertso bat. Bai, ezta? Bai, baina ikusten orla. Da, bertso bukatu orduko ze estanda angeundenena, ez genuen bai, asko, egun ginen, baina estanda sortzen du. Eta hortan, bakarra zan lazkau txiki, uste gabekot, kolpe hortan eta estanda hori sortzen bakarra. Andoni, zuk diozu kosta egin zitzaiola bere erosotasun ere mutik Euskal Herri osora ateratzen, horrela da? Bai, bueno, garaiak ere desberdinak zian, orduan etzen arrexea igual, hogei, eta bi, eta lau urtekin Euskal Herri osoko bersoaria izatea. Eta lazkau txiki esango nuke, ba, 1960 ingurur arte, Gipuzkoako txapelketa jokatu zuen arte, eta beste garai batzuk zian, eta batez ere Goierriko, Gipuzkoako Goierriko eremuan aritu zela. Baina, ordurako, bazitu 90 urte, 90-etik gora Euskal Herri osoko bihurtu zen arte, eta bihurtu zenean, benetan bihurtu zen Euskal Herri osoko. 60ko txapelketa nagusietan adibidez, jode, zer esan handia izan zuen. Eta la, Salvadorri jotako txistu haienetan ere izan zuen zer ikusia. Izan ere, Salvador eta bera, aibai ziren jokatzen, zein neurtuko buruzburu ustapiderekin. Eta jendea maite zuen Lazkao txiki eta orduan ba, bueno, bai, izan zuen hori eta. Bai. Egia. Lazkao txiki txiki handia zinen zu Andoni benetan edarra izan da. Lazkao txikiri buruz zurekin hitz egitea, urrengoa. Galdera batutala ere. Bai. Zuk ezagututa Lazkao txiki zer pentsatuko zuen berak marrazki bizidunak ikusita? Zure ustez? Gustauko litzaizkela bai. Dela uste dut, bai. Badute marrazki bizidun horiek alako malizia bat eta alako bai. Intentzio bat eta hori gustatuko litzaizkela. Eta karisma ere, bai. Bai, bai, biek dituzte bai. Ez da? Bai, bai. Ondo, datorren asteko bertsolaria nor izango den ez dugu, esango nio, pistaren bat emango diguzu? Bueno, no, guk ez dakigu. Bide bat hartu genuen da, segi dezagun hortik. Bai. Atletik zalea da, ara? Eta batez ere gaztetan, umetan eta gaztetxotan, ongi jokatzen zuen futbolean, pilotan. Pilotan, bikirolakeen astuko ditugu. Bai, atletik eta atletik zalea eta pilotan ona zen gaztetan. Eta pilota. Atletik zalea bada, datorren astean triste egongo ote da edo pozik egongo ote da. Hori beste gai bat da. Hori beste gai bat da. Bueno, ba, itxe ingo dugu. Andoni egin eskerrik asko. Ia esker, datorren aste arte. Eta orain beste izar baten gara joan behar dugu. Zer pozti gau dene, ze gonbidatu ederra dugu. Gonbidatuari kaso egingo diogu Euskal Sukaldaritzaren erreferente eta mito batek erretiroa hartu du. Eta hemen txu dugu, Hilario Orbelaitz, arratsaldeon. Arratsaldeon. Hilario, gaur bazkaria zuk prestatu duzu edo ja janda, jarri eta jane egiten duzu? Ez nik promeso bat inun, nelana bukatzian. Urrungo honetikan, promeso bat inun, beste entzaten izan lehiko, bakarra familia jantzat. Osa, gaur familiko bazkaila indet, eta honetorri nahi guztora nelan hain da. Zer suerte. Eta, Hilario, etxiko duzu, 52 urte sukaldean aritu eta gero, etxiko duzu arratsaldero bi batzuek ikusten sofan lasai egoten? Ba, segurazki lehen egun askotan ez nuen posible izango, lanak ez behitu ordu izaten hartzen zunean zentzu guzilekin. Eta momentu enten pentsatzen dut, egunero ez badare, egun askota bintzat, nire sofatik ankuzko zailot dela, guztu guztiekin. Bueno, eta guztua gure izango da, eta benetan handia gaur hemen zaudelako, eskerrik asko etortzeagatik Hilario Arbelaitz, iragarkiak eta bere ala artista handi bat egin. Arratsaldean berriz ere, bueltan gara, eta datorrena larunbata da. Ba, egun guztia bezala, larunbata ere, etorriko da, eta sekulako Euskal Futbol Festa izango dugu anoetan. Bertan, derbia izango delako, Reala eta Athletic. Eta derbiaren inguru maria horretan, sekulako kontzertu ere, bai, Mira, El Conquist, Gazteako DJ-ak, Nogen, Xabi Solano, Bulego, bueno, ze festa dago, sekulakoa, ez da? Eta guk, sarrerak ditugu, derbira joan nahi duenaren zat. Ba, bai, bi sarrera ditugu, sarrera bikoitz bat esateko moduan. Zer egin behar duzuen? 600-44-666 gure telefono zenbakira bidali zuen audioa. Eta zer egin behar duzuen? Ba, golak abestu. Bai. Eta nola ari den jendea, Oso ongi ari da jendea. Gorputz eta harima. Oso gol originalak jaso ditugu. Entzun ditzagun batzuk. Hori bak egun nongoa den. Gol, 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 gol,
Hilario, ba, ez dakit, badakit, pena pixka bat badakatela, haike, bestero pena asko dakate, bai. Baina Realeko zuten darileke pena asko dakate, urte askotan, Zuberoan India, eta batez ere derbi horiek, ez, eta derbi horiek, momentuik onenik ez zauden ian, bare, alkartzen zian, Zuberoan, eta gaine urte batien jarri genduen sukaldari bat, bizkaitarra oso launa zen hau egin, eta, bueno, orduan, nortzaten dela pakiak itxeko ere, bai. Mai unguru bat ian ondo iten dila, eta sorpresa bezala bakailu bat, bizkaierara intzuten gure janakin batin, eta Genaro Pilda inkarri gendun behak etzakitela, eta harreman hori sortzen, aberro betzen tola, eta bueno, pixka bat mundua konpontzen. Bai, informazio bateratzeko ere ez dira tokitxarrak mai inguruak, zu joaten zinen Aperribairen gana eta hoben gana galderak egitera, edo hau fitxatuko duzu edo esateko, haizu, zergatik ez duzu hau hartzen, edo horrelako kontuak erizaten ziren? Ez que normalian jangelak pribatutan sartzen baldin badia hor galderik ezin da, hoi pribatua da, ez da, orduan, bueno, gu posible dugu kusi eta zeinek paskaldu duten, zeinek apaldu duten, zein ondu dian, nio hortik aurrea, eh? Profesionalak, nire. Ah, profesionalak izan behar da, ez da. Horretxen gati torzen eta igual horregatik torre dia imeste urtena. Horregatik, horregatik. Bueno, Zuberoan famatu asko izan dira, guk ere baitugu gurea. Bai, baitugu. Eta ez dakit platoa hartuta, baina platora datoz gure kolaboratzaileak Leire Martínez eta Agus Barandiaran. Iepa! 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 Ondo. Aizue, bikote zuek, egon zarete inoiz Hilari orenean, Leire? Ba, bai. Bai. Gainera sogertu bizin izan, garai batean sogertu bizin izan da, bai. Eta ze gaizki ez da, Leire? Ba, banun berriz ejuteko gogoa, esan dio lehen, iruzpalau hilabete geixio, igual, baino, karo. Hau ez pasata berriro ere berdin egongo ginake. Leirek zaten duen gauza zan haute asko. Ez que bi bat hilabete gero. Eta geho beste bi gero. Eta horrela azkenen laro gehi urte gina arte ez da. Pixka gehiago, pixka gehiago. Korrontzin musika eta oina nola aspatu. Nola gozatu, angel ditzen baldin bage. Ni zurean enaiz izan, paskaltzen, baina atzo afaltzen bai izan ginean, ez? Atzo afaltzen eta gustora. Hamengo hiru behintzat izan ginean. Netzat irutzen. Zentzaite, atzo intzen afarila, ba, pixka bat, sari hon bat. Bestek emandako bat ze hona den, eh? Eba, Hilario, eskeuen egin gabeko guztiak orain ari zara egiten. Hori da. Erreala eta osasuna ikustera juntzenean, pilota partidu ikusten, oain, egin gabeko guztiak. Iru, lau egun segidetan zandu nun, eh? Osasunan partidua, urrengo unian antzerkila, Mireia eta, bueno, Aitzi Bertori da ikustea, oso polita gaina, gaiteko, kategoriko antzerkila. Denbora libre egiten, denbora libre eukitzea egiten duena. Pelotan urrungo unien, gaur hemen. Hilario, horrek esan nahi du bizimodu berrira ongi ari zarela ohitzen, ez da? Bai, egia esan, 52 urte pasi ekin ditutan sukaldean, eta orduan, iondunaz, sartzen da bezala buruti beraino. Zigortuta, orduan. Nere lanian, eta pentsatu du gaina, ala, egon bernula. Eta oso gustu ere onduna, ez da imeste urtetan. Amak esan bezala, zuk esan dezu. Amak esan bezala. Guk amari beti intzan du jugu, kalena lehiten zen, uan, gure zemiek ez dute gure kasikin, ez dute zeitu, eta gure ham esantekua zukaldea zu, eta zu jangelara, eta denaka. Eta geho harrek zantziko gentikan, zuen lana da hemen. Bai, pasiatu gutxi, hemen. Hilario, eta zenbat ordu egunero zukalde barruan?
Bueno, itxi gora bera. Konkretu guki ez dugu kontatzen, baina batez beste hartzen baldin batzut, bueno, a ber, gure ekipuak eta langilea eta kate ordutegi bat. Baina gu, itxekue izan da sartzen zen goizian, ordu terdi lehenostik, ordu bete lehenostik beti, ordu terdi berandu arratxeldin, ordu terdi eta obi urtu berandu beste baino gabian, eta azken finean, ba, hartzen zu urteko zenbat ordu pasatzen baino goian, eta sei ordu bat etzen zian, urte guzian. Gainok eta oit gaintikan, ez da beti zaten sei ordu lo. Zaten da, a ber, bihar interetau, deitetet, torkoten dira. Zemat izkerdi. Zaten, Hilario, erretiro hartzeko arrazoia zein izan da, nekea? Bueno, azteko, bueno, ogoita, berrogeita amabi urte egin da, eta emezortzekin hasita, horti pentsatu zema juden bizkarrian. Eta hori da, bueno, gauz, importante bat ez, dadia, irurogeita amaike urte pasiak, eta, bueno, Eusebioke nerekin dona bazterrian irurogeita zortzi, eta geho zen, bueno, gure asmoa zen, anai gazti naseitzia Josemari, eta Josemari, ba, pixka bat, zoritxarrez, gaso pixka teondu da, operatu berria da, bandela bila bete, eta bizka gibeletik ebili da bizka nahiko gaizki, eta bueno, esaten genuen, bueno, eske nahi gaztiak hemen joteko, egon behar da, ordu asko, eta gogor, eta tensio ondilekin, presio ondilekin, eta azken finean da, eguardian esan bina eta gabian esan bina. Gure jatetxia hortan bihurtzen da. Hasiera batean, taberna eta merendero izan dutzen bezala, etzen nala. Baina geho ja sartzen baldin maza hor, elkarte batian eta zure izena atetzen hasi da, eta bueno. Maia eman behar duzu, maia beti eman behar. Eta zer da faltan botako duzuna, zure aro berri honetan? Bueno, momentuz, esan zaitut, azken ordu arte, eta baina beti aurretikan buruz pentsatzen nahi nintzen, bukatzen zen gara dian, hartu behar nula. Lasai eta gozatzen hasi lehenengo momentotik gan. Eta batzuk ez dute osko sinisten hoi ala dela, ala da. Nire bazterreko familikuk sinisten dute, eta daude harrituta, aber, nahiko ondo nagoen. Bueno, Hilario, gaur hasi da, Sagardo denboraldia. Zure jubilazio bazkaria non izango da, edo egin duzu dagoeneko? Bueno, indugu, bueno, familikuak, familiku mantziguten sorpresa oso polita, ez ganik, unbate, azkeneko gunean, abenduako itamarrian bazkaiak man, eta, bueno, dena hoi bukatu eta ja bukatu zela, basaten gandu, basaiterdia zazpilek aldin, ja dena bukatu eta egongo da, eta jasoko dugu pixka bat, eta hola, eta derrepente, han azaldu zin, ba, bueno, ikusten gandu, ze buru pila hor zoruan plazan, eta ze jende pila do hemen, eta gaintik erdi iluna, eta derrepente, batzuk, ze argi batzukin, tola tortzen hasi zian, eta bui, hemen, hiloba dago, hiloba, hane bai, hemen zerate bada, gokusin un, John Martin, paper batzuin, bersua kantatzeko, beste bat gitarrakin, eta beste, oi ba, hemen kriston festa jarri dute, hemen, eta guk ez errakin gabe, eta karo, ordu bat aterri jarte, Festa, eh? Orduan, azken lan eguna luzatu egin zitzaizuen, bai? Pixkatxot. Festakin bukatu gendun. Eta Hilario, unkigarria izango zen zuen zat, ez da? Bai, ala zen bai. Pentsatzen jarrita, bueno, zandu dia oso momento politak, gogorra, tensilukuak, pen askokoak ebai, jende askoki, nahi beste urtitan eta urtitan etorri da zure etxea, nahi zuen azkeneko aldeiz etorri, ba, bueno, osaten duten bezala, eske gure bigarren etxea bezala zen, hau, eske nik bandela berroi dute, amarr urte aziz nintzen tortzen, eta familiakin, lagunakin, enpresakin, eta ezkize, eta imeste, eta nahi dut egin, eta, karo, hor, sortzen zu, bezeroak ez direla, askok, ja, laun bezala. Eta, haimeste gauz ospatu txun zenian, bez nahi zuten olazpate, gurire eskertu, gukintako haikin, porque oso, bai, azanenik, oso guk personalki asko egon dugala, ez da jan aman bakarra eta zerbitu bakarra, bait ere, behakin jendikin egon dugala, ez da jendiak pixka bat, hombre, laguntasun hoi hartu izana, behakin hoi eskertu dute asko, eta hoi ikusi dugu asko. Eta jale modun ere esan berdizugu, eske oso leku hona zan, jatea juteko oso leku hona zan, oso, oso. Pentsa, zazpireun urteko historia. Zuen baserriak, Arbelaitz anaiak bertan jaioak eta jatetxe erreferentea bertan eraiki zenuten. Agian jatetxea beste pertsona bati pasatzea, etxekoa ez den beste pertsona bati pasatzea irekita jarraitu zezan ez duzue pentsatu? Bai, eta hombre, gure gasmoa da, zuberoak seizia jatetxe bezala. Eta gustatuko leukue baitere, zuberoko, notzen dela, seilu hori hor mantentzia, eta bueno, hortako, ba, lehen zantzat jutena, hor, hemen kaku hor do, ozera, hor jende asko duguekin urte asko lan inaik judena. Baina behak badakite, hoi segitzeko, jondugala, iru anai,
hortik atera gabe, ordu asko. Ja. Eta bean arazoa hoize da. Esaten dute, bai, gu, zuekin, egon duga oso gustora. 40 urte, 18, 35, jende asko, 25, 27, baina gero, zu bero izateko berdu izan zuek. Eta zuek ez baldin batzate, inorrek ez du animatu nahi, ba, pixka bat, kargu hori hartzia, ez? Claro. Eta, karo, momentu honetan, lehen esan dutena, momentu onenak ez diauan jatetxentako lan, nahiko komplikatu geldu dia denetikan, eta, claro, kasu hortan, badakite behake, pues, iozin jatetxe zai da gola, zueran pasaden muti bat, hola, eta, ba, pixka bat, nik onen hartzen dutena gure lana izan du da, ba, bertan egon duen ekipu eta baitere eskolatatik etorri din, hainbeste gaztek, gaur egun zenbat eskertu duten, pasi izana, ikusi ja, ez, hainbeste urtian, ez? Eta azken finean, sukaldari bat entzat dudik gabe saririk onena da, zure ondoringuak, guk transmititu dugun hori, zabaltzia, bai gure lan egiteko manera, bai gure sukaldia, baitere zenbait balorenik eskatzen jutenak, eta gaur egun lan guztietan berdianak, ez? Adibidez, ba, kompromiso bat, claro. Sakrifikazio bat, eta geho atitude bat, eta baitere berde izan, serio izan zure lanian, profesionale izan, eta gauzo idenak falta baldin badia, naiz sukaldatzen ondo jakin, azken finean falta dira, ez? Claro. Etxe bat aurre ateratzeko. Ta, bueno. Da, gero zuen jatetxean gainera, ze garrantzitsu izan da beti, tradizioa eta vanguardiaren arteko ekilibrio hori, ez? Egite esan, aurrera jarritzekotan ere tradizio hori mantendu beharko lukeela, etortzen dana, ez? Ez gure taldearen zato oso garrantzitsu izan da. Bai, eta niko pixka bat beti lan izan dut, bai, kongresutan eta toki askotan, gaur egun eguneratzia eta berrikuntzan bakarra lan inaitzia arrisku badakala. Posible dugula, lengo sukalde zarro hori hain hona izan du dena eta gentik guria, bakarra iten baldin batzu berrikuntza gelditzen dela pixka bat alde batea. Claro. Eta nik izan dut... Oinarri gabeak, bai, ez? Oinarria gabe, ez? Eta musikan ere berdina hartazen da, azkenean gure kasuan ere berdina hartazen da. Bueno, zuk jentzun egin pandangukin, eta nik jentzena sukaldeakin, ba, eguneratu bai, baina lehenko nik nire kasuan zaporiak eta lehenko zainak eta pixka bat jendiak modelo bat harrapatzen du platera batian, esan ez, hau ez da nire amak itentzun platera. Baina jaten hasi eta esan, baina espiritua hor da, oizten azten azten nian da, gure sukaldia da. Hau ezin da. Oroitzen eiz nea monarekin, ez? Oprobatuta doan alakoa, ez? Eta, bueno, eta horrekin batin ustartzen da, ba, bueno, pixka bat, mantentzen dela sukalde hori, eta baitere izadera guk baserri bat oihartzunen, eta baitere mantentzen dugula eskual kutsu hori, ez? Eta hori mantendu dugu ez janarien bakarra, baitere lan egiteko moduan, ez? Hori da garrantzi handikoa. Eta aizu hilario, pasaden abenduaren 30ean, zuen azken egunean, azken komanda aterazenean, sukaldetik, hor, ze sentitu zenuen momentu horretan? Bueno, nahi izan dute oso, izan duen, baina zer dion, asumitua bukatu eta azken egun batera eta ja, jazta, bai, pues, hoizenak egin asumitua, pentsatzen hon, zer izango da, eta galde zintziate, bate bineo gehiago. Azkeneko platen izango dut, negar, hau, besar kalaman, hola, eta bakarra hain nio, bazterrik uri, hola hain nio, behak zantzien, zarek zantzien nahi, ez, besarko da, atmango. Zer polita. Zer izan zan azken komanda, hogan aldaukezu. Zein izan zan ateratako azken komanda. Azken, bueno, azkenetako azaten dira, gaztan tartatologo, ni sukaldekuak, ateran una azken-azkeneko izan du da, atingibel bat. Ara? Atingibel bat, minio normalian, uan egiten ez nuna. Eta nola zine guarriak, mai batek zan zian, zerbait bukatzeko nahi duken egin tein egon, atingibel bat, baitare, pixka bat oroituz, ondela 40 urte eskaxak, gutxi jo joan du nitzala, nenengoan dizta bakarra, 3 aste jatetxe bat dian. Ara? On, Ainhoa. Ainhoa herri politxe iparralden, eta han iturria, hotela da, eta baitare jatetxeare, etorri zian behin nire txea bazkaltzea, eta san nion, Moriz, nik nire amakin hasi nahi sukaldian, eta nahiko nuke ikusi behin, haber zure sukaldian nola funtzionatzen den, eta genti frantziko gastronomia badakizte berezila eta hone izan duden, eta hango formazioa baitere sukaldian bakarra, geho jangelako eta deneko beti oso hone izan dudela, eta egon duen izan 3 aste eta han ere gizien nahi begileak. Izan nuan, nik hemen egiten duten, eskual sukaldia egiten dutea, minio bai frantzes aldea. Eta nik ingo dut, nire amana, nire aldea jarri, minio galdu gabe.
Pixko bat, han konturatu nintzen posible nuen egin. Gio horregatik han, sartu nintzen beste mengo honen launzarra oikin, Pedro, Jomari, Martin, Teidenekin, Zukalde Berri jontan, eta haimeste eta haimeste tokitan biligea Baskari bat man, bestian, eta toki askotan munduan zehar, hainbeste jende geok etorri rein da, ez, gastronomian gatik ez. Eta han nola ikasi nun, atin gibela nola haiken zuten, azkeneko patera ingo dut. Haiken zuten matxakin, oso famatua zen, oporto saltxakin, karamelo bat egin, eta nizan, ba, nik ingo dut zagarrakin. Zagarra, guria gehiago da matxamino, eta ingo dut azken platera, hoxe inun, bat esan zielako, nahi duten platera, azkeneko platera horrega. Irario, sukaldari desberdinak aipatu dituzu eta argi dago zure ibilbideari oso eskertuta gaudela, batez ere 53 urteren ondoren seguraski gizarte segurantza, oso eskertuta egongo da. Eta baita beste sukaldariak ere eta begira. Gure sukaldea manekatzen zuen tope, baina bazakan beste puntu bat ola, frantzez sukaldaritzagin, eta, bueno, sentitu nun oso maila haundiko sukaldaria zela. Haundienetatik, haundiena. Hilario es uno de los puntales importantísimos de la cultura gastronómica de Euskadi. Maila emandula eta disfrutatu, familiakin, lagunakin, nahikua eman dezula eta gehiagi sukaldian zat. Hilario, guen dela gutxi entzun nion, Zuberoa jatetxean, 22 premio Nobel izan da daudela. Eta oain premio Nobela nik emateitut, eta Hilari hori eta bere familie guztiari nik ere emateiet premio Nobel. Aurtengoa betirako, merezita dut eta. Hoi bai launak. Hitzpolitak. Lan honek egeak, laun honek egeak, hori meste ez da zaten. Eta ez da erraxa, eh? Ez, zinio, beak, beak dia honak, beak dia. Beak dia honak, eh? Beak ine asko ikasi dugu. Eta denan, alkarren artian indugu dena, eh? Azkaren zinean, denak pixka tarro gaude, eta horregatik eskatzen dugu guan, guen atzetik geldu dino irizateko guk lan nahi gendun, aspalditikan, seitu dugu, behak egon du dira beti, bah, oikor daude, eta hori daden bitxartia, minio zure eskoen dago, ja. Egin, egin behar da. Behak, atzetik geldu dina egin behar dut. Eber, mantentzeko kapazak. Guk jango dugu. Eta oso nadera daude, oso nadera. Guk jango dugu, guk pres gaude. Hori ere behar da, hori ere norbaitek egin behar du. Hori ere norbaitek egin behar du. Beire, eta musika entzuko baldin bagenu zer? Ba... Diskotxoko egingo dugu. Egingo dugu, diskotxoko. Eta gainera, karo, ari zinen lagunak eta ikusi ditugu, baina lagun asko dituzu, eh? Ez bakarri jatetxe munduan, eta... Baizik, eta musika munduan ere lagun desente dituzule ikusi dut. Zure lehen aukeraketarekin joango gara, errikide bat, Xavier Lete. Nomade. Oso lagunak zarete, ez da? Bai, oso lagunak ginen. Beak, azkeneko urtitan, ba, zoritxarrez, nahiko... Etzen, osasunekin ondo ibiltzen, eta guztatzen zelion tortzia tarteka bideo idubier urtian, eta borun zaten zuen, badakit ez neula honingo, baina torri nahi dut, eta torri eta janingo dut, badakit. Kapritxori emateko buruari, eh? Azkeneko alde janit zandu zenin, zantzian, bueno, ba, liburu bat inberko dut, eta bai, bai, inber ditola, eta aurkezpen azten ingo dut, eta, bueno, pentsatzen dit, ba, nahin gastronomo bateko, zabituko batek ingo dut, eta ez baldin badik inportik, airi ez. Nik ingoiat. Ara, ara? Nik ingoiat, baita. Bai, ingoiakik, bale. Ez di, bueltik egin mango. Ura juntziko ungizajua. Liburu horreindik ateratzeko. Liburu horreindik ateratzeko. Bueno. Ura, ari egin botako behai kulpa, eh? Ez, ez, ez. Baina behak, egila zan, argo izan zinean, zan nun enakan dudikan, eh? Porque azken zinean askotan ez dakizu, azken izan egin maa, zein izan, olek izeta, arre santeko egin zan genean, baiezkoa osan egin. Historia politia beren. Eta gaintik, beha hiltzen urtian, urte berian hiltzen baitere nire ama, eta azken zinean, zan dut zia, bi persona oso importantiak izan dudinak, nola ez? Ba, bai. Eta tokatu ziren urti hartan Donostiko Gastronomiko Kongresua egiten dena kursalean, eta beti normalian itzen dugu guren platerak, sukalderi bakotxak, eta nik aurten zenon, ba, aurten nik sorpresa emango jotet. Azkeneko platerakin ingo jotet, eta inun txerrianka bat, geho, erre eta taula, eta gainia jarko jot ostra bat taula, eta ingo jotet nire ama, aurten hilda, eta baita ere Xavier Lete, eta Xavier, eta bere kantu famatu horrekin, eriotzaren. Oi, esan bernizun, adizarela gudanak unkitzen hemen, eta zure aukerak eta gainera ja borobiltzeko, Salvadorren eriotzean. Eta platera horrekin, bukatu nuen kantu iharrita, eta
asko getzuten entzuten, oi, porque zin hemengoak, detik etortzen dira, baina aurreko fila hemengo launa denak, gaur horazaldu egin denak, narrez bukatu zuten. Porque lehenengo sorpreso izan duzen. Gaurkoan platerrik ez, baina Salvadorren eriotzean. Adiskide bat bazen, morotan bioz beran, poesiaren egoek, sentimentuzko bertsoek antzaldatzen zutena. Plazetako kantari, bakardadez josia, itzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinazez ikasia, ikasia. Polita. Bai. Azkeneko nina nintzen, ebo zunatu minio, men, uanka, iaia bai, eh? Bai, eh? Bueno, ba, lagun baterik bestera pasako geha. Eta horrengoan, Mikel Laboa. Oh. Entzungo dugu kantua, eta gero konta eguzu mesedez, eh? Bai. Txoriak, txori, aukeratu dut. Egoak ebaki barizkiba. Bai, jo. Eta bazuen hola gustatzen zitzaion zerbait hola konkretuki? Bueno, Mikel bere zila zen, pixka bat, eta bueno, bere Andriekin juten zen Oiartzunea San Juan bezpean urtero, zua pizten zinan plazan erdilan, San Esteban plazan, eta urtero ara juten zen, eta geho iten zen, jetxi, Zuberoa, eta Zuberoa tortzen zin bilek, eta tortzen zen bea sukaldea, eta besarkada bat eman, eta oparitzen zian, ba, diska bat, beste urtian ardo botil bat Rioja Kua, beste gazta tarta bat, urtero zerra ditu. Detaile hon bat, beti. Da, bea, guzatzen, bueno, pasa orduan jangelara, ez, guk hemen tabernan, eta gelitzen zian bilen tabernan, eta ardo batekin hartzen zuten, pintxo bat, beste pintxo bat, azukaldetik atera, eta ez zuten inoiz nahi jun esaitzea. Eta, hoi, 25 urtian segidan intzuten. Abai, eh? 25 urtian segido, urtero etortzen zen, eta, bueno, pues, harremana, zuena ganun, eta oso polita gainea. Arreta deitzen hau, zelan horritzen zaren, bakoitza zer jaten zuen, zelako pintxoa zer eman zenion jateko, hori, kristolak burua dokazu. Ze konzentrazio joek utxutene, bai. Hori, ba, denagin horritzen za. Bueno, eta bagoaz, zure irugarren aukeraketari. Ea, ikua laure pasako zan, zuberotik, edo? Oh, sole mio, Pavarotti jauna, pasaltzen. Noiz bai, jatetxetik, pasazan? Ez zen pasa, bai. Tima. Pasazan du diolako antzeko bai, bino bea ez. Baina badakit kantu honekin baduzula zerbait, zergatik aukeratu duzu. Bueno, egia esan, jai eunin askotan, iande goizetan, talen izten ganunian urte, biriru urteetan hola, askotan haitzen itzen txajun, eta bueno, zuk eunero haitzen zan lan nian, beti zeo zer burura tortzen zatu berri bat iteko ez. Eta ondo ateratzen maldin bazian, urtzen nun seiatu, txean in, prestatu, eta orduan jartzen nun, bertzen, ba, ondo atera da, eta orduan jartzen ze jarri berdu, ba, ospatzeko moko, eta jartzen nun bere musika. Babaroti! Babaroti! Ospat ezagun! Bai. Oso le mio! Oh,
Favoroti Joan Balitz solomilloa eskatuko. Oh, solomilloa. Atingi belaki. Aka nina ezen konformatuko, eh? Ja. Bueno, bago, ospatzen jarraitu nahi dugu. Ezakit ezagutzen duzun hor daukagun artista berri hau, baina hemen diskotxokoan zuzenekorako, ba, aurkezten ditugu gure Euskal Herriko talentuak. Oso ondo. Gaurkoa, oñatiarra da, Aiert Alberdi. Biba! Arratsaldeon. Zer moduz? Oso ondo. Bai. Bueno, 17 urte gaztetxo, 2 urte dara matzazuia dagoneko holtza gainean, zemuzko esperientzia? Jo, ba, txiki jatiko lan musikiak inta harremanetan, eta bai bat, ez ba, bi aztatzen ingo bi urtetan ja asnizela zerixo, eta oso gustora. Badakit musikari gehiagorekin ere harremanita izan zarela, zure musika egiten duzu, bertsioak ere egin dituzu, noiz baite, diska bat ateratzeko? Jo, bai, ba, nere propósito helburutako da, aurten bertan, ba, disko bat edo aterakiak, kaleraketia nere musikia, eta bai, guztai, xatin guraketian beste musikari batzukin, eta benetan helburu igualakun jentiak. Bueno, ostiral honetan, epe berezia dugu, zetan baka musikan lehiaketan parte hartu, eta finalera iritsi zara, zer, nola duzu gorputza? Jo, ba, oso ilusionauta, eta gogo askokin benetan final jokaketako, Arragoa eta Deklaitonekin batera, eta oso pozik, ja fetxia egiteko guakin, baina oso ondo. Bueno, ba, gu ere, irrikitan gaude zuentzuteko, gaurkoan zerekin zatoz, nola izan? Nera abesti propio batekin, ama deikitan da, eta bueno, nera Maria be, komposatu notzan abesti batekin. Ale ba, Aier, Alberdi eta ama. Mila esker. Asko maite zaitut ama. Ezker gasko.
Aupa, ya está. Polita. Zora Garri. Zorionak, ayer. Ergasko. Ergasko benetan mila, mila zerra. Ayer, oh, Alberdi, eh? Ama bestiarekin benetan Zora Garria, Leire Martínez. Mila esker. Hemen emozionauta. Mila esker. Ah, oh, bai, polita. Bai. Bueno, zuk eia, eia, eh? Ni leno bezala. Eia, eia, ez. Bueno, nik zuek bazute beste kanta batek grupuak, eh? Ah, bueno. Van Gogh bazute. Guke negarriteko moduko kantak baitugu, bai, bai, bai. Bat baino gehiago, bai. Hilario, bai. Jo sin tio, no? Laza sin bazut ezue kanta bat oso polite hoi. Mi vida sin ti edo estoy contigo. Estoy contigo, bai, estoy contigo. Bai. Oide da negarritekoa, eh? Negarritekoa, bai, bai. Baino, gozatuz. Ederra. Mira, aizu Hilario, ea lortzen dugun orain zu pixka gehiago unkitzea. Zuk, bi seme dituzu zuek, ezta? Bai. Ara? Unai eta Mikel, okerrezpa gaude. Bai. Eta, badute, badute jarraipenik, sukaldean eta zer moduz modatu? A ber, sukaldeak santziaten behak aspaldi ez ez, horretu guan bere lan eta dena arjuta dakate dola, baina bakarra, nio sukaldeet guztua oso nadakate. Batez ere, bai. Seme zarrenak, Unai, Mikeleke bai, baina gehien bat oso gauzak momentu zestu asko diten, gutxi, baina itentiunak, oso, oso guztu honakin. Nik gogoratzen hau, nire ama, ze gauz gutxikin, ze guztu honakin ateratzen zuen, bautaje bat, bizo bat, eta bea iten du nian, zaten dut, badik eskua, badik guztua. Galtuko diogu, Mikel Arbelaitz, arratsaldeon! Gara! Arratsaldeon! Gaintik antzean, zuberon, bertan. Mikel, ezaiguzu, zer moduz moldatzen zarazu sukaldean? Bueno, nik ez dut asko sukaldatzen, egia esan. Anaiz arrena bastante hobeto. Ara, eskerrak. Bai, hoi aitak izan duna egia. Nina kritikoa, aitakin kritikoa, hoi bai, nik. Mino, sukaldatu, anaiz arrena egio. Bueno, Mikel, orain aita jubilatuta dagoela, aprobetxatu dezakezu epizkatik ikasteko, edo denbora badu irakasteko? Hoi da, hoi da. Hoi nik agendan apuntatu da, gaila oso ondo. Lehen oso zaila izaten zen, aitakein koinziditzia etxian, minio, bueno, oain jaden bogei dakanez, bai, bai, ikasteko aukera izango dugu. Aberregila den. Guk ezagutzen dugu, Hilario Arbelaitz, zuretzat, Mikel, nor da aita Hilario? Ba, aita, beste dozein etxitan bezala, ba, aita nik bintzat, respetu handiz begiratzen jot, ne aitai, ematen du kalian askotan, ba, nahiko serio samarra dela edo, minon, nik onartu behar dut, etxian ba, kala bere humoria, humore puntu handia, eta egia esan, ba, beti, ba, barre asko, parrasko egiten jogu berekin, askotan bere txikitako anekdotak eta kontatzen jut, eta, bueno, horre, oten ga, kontu kontari beti maien guruan, eta, bueno, geho egia dare bai, nik uste dela, pertsona bat, naiz eta, beak modu batean pentsatu eta guk kontrakun pentsatu, beti lasai hitz egiteko aukera dakazu berekin, ez du tonua altxako inoiz, eta egia esan nahiko horrexea da elkarrizketa sakonak izatiare, ez da bat ezaia. Oh, zederra! Zepolitia! Bazpadre ondo, gelditxo guztiak. Hombre, bazpare! Mikele, aipatu duzu ez da, aitak ordu asko pasatu dituela lanean, jatetxean, orain jubilazioa estimatuko duzu? Bai. Egia da guk, aita etxean askotan ez dugu somatu, ez? Beti, igual, nioen jaena ez da etxian bizi, orduan gehozta demora gutxi jo pasatzen dut etxian, bineo, gogoratzen dut, oain dikan etxian bizi nintzen gara gian, igual gu ikasketak genitun, orduan goiz ateratzen ginen etxetik, geho beha lanea juten zen, arratxaldeko bostetan bultatu, eta zazpitako jaetze, orduan egunean, ordu eta erdi, bi ordu gehienez ikusiko genuen, eta suertia baldin bat, zehon. Orduan egia esan, bai, faltan somatu dugu askotan, baina, bueno, guain, emendik aurrera aukera hori izango dugu, eta denbora berreskuratziare politia izango da. Eta orain okerrezpa gaude, zuberoan bertan zaudu, ez da? Hori zuberoa jatetxeko... Aitak bere besanduko, zuberoan da. Eta hori da, ez altzegoen itxita. Zer sentitzen da, Mikel, orain zuberoan barna, ateak itxita daudela?
Ba, nik uste oraindik nik behintzat ez dut errealitatea, osea, somatzen, ez dakit. Nik na kontziente hau ja bukatu dela. Orduan, hori da, ba oporrak hartzen jozu nin bezala. Lehenengo egunetan ba, bueno, oporretan zaude eta ematen du asteburua iritsi dela eta listo. Mio, geho konturatzen zea egunak pasada, ostra, oporretan os. Pues hauek berdin. Lehenengo pentsatuko dute oporretan daudela eta hemendikan bi aste eta ja konturatuko dira, ostra, zezu, bueltatu behar gehiago. Mm. Bai, Mikel, eta lehen esan digu aitak ez da, hitza eman azuela jatetxearena amaitzen zenean etxean berak prestatuko zuela jana. Eta barzuk probatu duzu, hori horrela da? Bueno, atxa etxe andonean normalian behar zukaldatzen du, hoi ala da. Baina zukaldatzen du janari arrunta, eh? Ez pentsatu hemen zukaldatzen digula zuberako janaria. Egunerokoa. Gaur adibidez, mira, berekin... Hoi da, gaur berekin bazkaldu dut, eta porru salda bat, bai, bere porrukin, bere hoi asko izterrakin. Oso ondo. Ta erki, bai, bai. Bai, hori xe, denetari jan behar da hemen. Aizu Mikel, aitortu, eh? Eta egia, zein da aitaren platerrik gustokoena, zure alegia, zuri gehien gustatzen zaizuna? Hombre, nik... Ez ez, dakagu nian hola zerbait ospatzeko, nik beti txuleta eskatzen jot. Eta hor dut, hoi ala izaten da. Nik gutxi nahi nik aukeratu behar dute nian. Parrillero, ona izango zaur duan, parrilleroa. Nik txuleta eskatzen jot. Errexe alda etxeko jana prestatzea? Ni kritikik handienak beti itxien. Etxean, ez da, jute, bai, ala izatea. Ala, zaten benda, normal, dena, zaten dugu, eta nahi itxien, bai, nik askotan juten nahi zola, eta ondo atera da, eta gauz bea, bueno, pixka sorratu zait, eman, eta hausia berota, humango, erki, geletxuko nahiz gaur. Eta sorrotzenak etxean. Zuberan zan dute denak oso ondo, eta bai hemen. Eta badegit kompromiso den autena zan, bok izautzen jute zan autenak, eta itxekuak zaten aute, ba, hau, nuen zaten dela, hau guandikan pixka tobetuko zu hau, ez? Hombre, pega non te itxian. Eta restaurantean dena pozik. Eta restaurantean dena pozik, eta gainti patu da. Patu da, hori da. Orduan horrela, horrela ondo, orduan. Horrela ondo. Horrela ondo. Bueno, etxekoekin ere asko ikasten da orduan, Hilario, ez? Asko ikasten da bai, batez ere itxetik ikasten dira ja kexak. Osa, eta kexai beti kasu imertza jo. Arrazoi duten, haik onik duten. Osa, beti kasu imertza jo. Eta nik pentsatzen dut, familikoak normalian egile esaten dutela, bestela... Ze konfidantza bada, hoi esateko. Askotan gehi gire ez da ona, eh? Ez, baino. Eta kritikak entzuteko prest zaudela, esan du semirik, eh? Bai, bai, bai. Bueno, ebe garrantzitsua da. Bai, bai. Mikel, zuke orain arte eta hemendik aurrera ere, ohitura baduzu esateko galdetzen baldin baizu norbaitek, ba bai, ni Hilarioren semea naiz, ni Zuberoako nagusiaren semea naiz, edo nahiago izaten duzu diskreto ibili? Ez du esaten. Ez, nik uste normalian diskreto, bai, bai. Gero enteatzen badi, ba, no, si, zango jot baietz, minio, prinsipioz... Hoi, normalian izaten jote beti juten batzazten, nela unen etxea, euna matian, lagunaki, nola, beti izan, eskuminak, nire partetik eto... Ez, porque eskuminak esaten bai jot, ja, badaki, zure esemien naizela taula, eta ez, eta juten dia, hortan, sentidu hortan, egila esango dut, ez dute nahi zaten, nahi ozaten dute jun, normal, beste jende guztia bezala. Eski igual badirudi eskean zoazela, ordu nobe, eh? Aitaren lagunak bali medira, eskuminak eman egin behar dira. Baina hori ilusio egiten dio. Nozaten jodet, azkenin, bueno, patu zute, dena intzute, pues ateratzekoan zan, gutxi nint zan, ordu netzu problemerik entzateko. Karo, egila. Ba, Mikel, eskerrik asko benetan sorpresa ematen laguntzearen eta Zuberoko ateak berriz ere irekitzearen guretzat. Eta gozatu hemendik aurrera aitarekin. Eskerrik asko. Agur, agur. Artu ezakertu gure. Agur, eskerrik asko. Horain, jarraiteko dugu beste musika pixka batekin, Agus Barakiran, kalejira. Kalejira ikia. Eta nik aldera badukat, Hilarioz. Zuk esango zenuke italiar zukaldaritza eta euskal zukaldaritza badukatela zer ikusia? Aman komunean. A ber, desberdina dia, beti italiazko azten gazetxun pasta dela, arroza dela, eta trufa txurilla dela. Baina bat uste produktu oso onak, oso onak. Zanin nuke, ardo aldetik eta hola, paregabiak, eta kaban estilokuak eta loguke, oso bereziak bat uste oso onak. Eta zu rezetaren bat egin duzu, biak eustartuz? Nik, guan dela urte asko, joan itzan Veneziera, joan ginean Hotel Bauer, Bortizarriko batea zen, kongresu bat zeon, eta joan ginean Zuberoa itxi hiru egunez, eta hiruan adiak joan ginean gure katxarroak hartu, eta txipiro jan tartalete bat itea. Eta nik ez nuen izautzen Venezia, lehenengo aldizkun itzala orduan, eta nik ez nakina da,
hango prater berezia zela eta saltza beltza guria bezala bazutela. Esnak ikun izan arte. Horregatik munduan ibiltziare gomendatzen da. Behar da. Eta zezan duzen, saltza txipiro janak ukiten dugun bezala beltza, eta eskal zukalde diritzen lau saltza zaten dia beti, orilla, berdia, gorrilla, bizkainana, eta beltza txipiro jana, ez? Sepiak initzen duten, gu txipiro jakin initzen dugun bezala, behak sepiak initzen dute, beltza, eta topatu nintzenan, eta aterazion plater bat, oso piperrakin toina, eta oso guztokua. Horroan, bi tradizioak ondo ustartzen dira esango zenuke. Ba nire, gaurko gonbidatuak ere, bi kultura horiek primeran ustartzen ditu, baina musikaren bidez. Bai, bera Palermo eta Palermo eta Donosti tartean bizida, bi herri horietan, eta bere proiektu berrian, bi kultura horiek ustartzen ditu. Bere kantu berrietan, euskera zabezten du, baina baita ere sizilierraz. Orduan, nola baiteko bere proiektu berri hau, zoragarria da. Guazen Marina Landa ezagutzera gure gaurko kalejiran, Donostiara Tabakaleran egin dugu itzordua. Aurrera kalejira! Horrelako espazio batean gaude Tabakaleran, Donostian, eta nik nahi nuen zurekin itzordua egin, zu ezagutu, zenik ezagutzen nuen zure telebista jarduna. Baina zure proiektu propioare badaukazu, Marina. Bai. Telebistan ibiltzeaz gain musikan ere dihardut, eta oraintxe hasiko dut nire proiektu berria. Marina Landa bezala jotzetik, Aria izenean jotzera pasako dudala. Aria, eta ze motatako musika dago zure proiektu berri horretan? Ba, nik jarraitzen dut pop doinuak egiten, ez? Modu intimista batean eta segurenik ukitu elektroniko bat badauka, baina funtsean pop musika da, kantautoretik abiatuta. Ez nago bakarrik, orain Iñaki Ortego teklista daukagu proiektuan ere bai. Gehi, ekoizlaria Domeniko Gargano Siziliatik. Eta bertara joan zara produktore bila, hori nola da? Ba, ez nintzen produktore bila joan, baizik eta tesiaren nazioarteko egonaldia egitera. Bai. Eta gauza bat eta beste, ba, Domeniko Gargano ezagutu nuen. Beraz esan duzunez, proiektuaren barne, momentu honetan bi musikari zaudete, baina musikari gehiagoren bila ere basabiltzate, ez? Horixe da. Beraz, hemen kamara dagoela aprobetsatuz, deialdia ere bota aldozu. Bai, noski. Zer behar duzu, a ber. Gitarrista, basujolea eta bateria. Eta esan dugu zure proiektua edo abia puntua orain eman diozula, baina zu umetatik edo gaztetatik hasi zara musika munduan, ez? Bai, txikitatik hasi nintzen ipuinak idazten, ondoren olerkiak. 13 urte inguru nituela ikusi nuen idatzetako olerki bat etzela olerki baizik eta abesti, eta nire buruan eta gero zenki kantatzen hasi nintzen. Bi urte beranduago gurasoei eskatu nien gitarra bat. Eta ze helburu dauka zure proiektuak? EP bat prestatzen ari gara, espero dugu aurten argitaratzea, eta helburua da, barnean daukadana nolabait askatzea, ez? Terapeutikoa izan daitekelako abestiak idaztea, baina baita bozgora gaiua izan daiteke musika, eta horregatik nire bizipenez gain, salaketak eta aldarrikapenak ere egiten ditut. Musikaren bitartez, ez? Eta okerrez banago, txori txiki batek niri esan dit, gainera euskeraz bakarrik ez, italiarraz ere kantatzen duzula. Adibidez, Italiak ze ematen dio zure musikari? Ba, segurenik, bizitza beste modu batean ulertzeko... Ikustea, ez? Bai, filosofia, edo. Il dolce far niente, italiarraz esaten dena, ez? Ezer ez egitearen gozotasun hori, nolabait bizi dute, eta nik aldarrikatu nahi dut ere. Eta Marina, zein da zure ibilbideko momenturik kutxunena? Ba, bi botako ditut. Bata da Errenterian Atlantikaldian jo nuenean, lehenengo aldiz gitarra ez nuelako erabili, eta oso polita izan zelako soilik ahotsa erabiltzea komunikatzeko, ez? Eta bestea da Donostian jo genuenean Iñaki Ortegok eta biok,
kontzertu amaitutakoan emakume bat etorri zitzaidalako, bai, zoriontzera, baina gainera anime perdute kanta oso hunkigarria egin zitzaiolako eta benetan bere burua ikusi zuelako hor eta bere bizitzaren helburotako bat zelako Aita Marin voluntario lanak egitea aita, eta hunkitu izana, ez, negarrez amaitu zuela eta bueno, ba, zuretzako betetzen zaitu. Bai, bai, hori da azken finean bilatzen dudana nire kantak partekatzean. Ba, eskerrik asko, Marina, tartetxu hau egitearen, toki zoragarri honetan geratzearen, eta zure musikarekin ba, aurrera segi, eta eskerrik asko denagatik. Eskerrik asko zu, agur. Marina Landa artista itzela eta benetan be musika galante egiten duena. Eta ikusi duzu, gainera musikari bila dabil, beraz musikariren bat nahi badu bere bandan sartu, orain dauka aukera. Baina, orain egin behar duguna da, bere kantu berria entzuna. Aurrera bidea. Capace di fare del male la gente che viene dal mare, proprio per amare un po' di più la vita. Nire lurral de guztiaren jabe izan nahiko dute, de balde, bertako onkaldez geldi zaite begira. Barku zikinak guretzako minak itzul daitezela. Cercano aiuto ma è così brutto trovarli la sera. Itxasora bota berdin zaititota zurekin bestela. Quasi quasi credo e ci tolgono la libertà. Piace spiegare che non voglio pace né qui né là, sono troppo care e non è neanche la mia verità. Sare do gasteme a chua barne daukate, hainbeste dira nik ez ditut maite, infernura euren arimak. Barku zikinak guretzako minak itzul daitezela. Cercano aiuto ma è così brutto trovarli la sera. Itxasora bota berdin zaititota zurekin bestela. Quasi quasi credo e barku zikinak guretzako minak itzul daitezela. Cercano aiuto ma è così brutto trovarli la sera. Itxasora bota berdin zaititota zurekin bestela. Quasi quasi credo e ci tolgono la libertà. Marina Landa, begiak izan baditugu, ez dakigu edo Palermon gauden, edo Donostian gaude, baina benetan be, kantua da hor zoragarria dena, eta upa Marina, suerte asko zure proiektu berriarekin, aupa zu. Aupa, oso polita. Aizu Hilario, orain jubilazio hartutatazuk, nora joan nahi duzu esaten den bezala, joan, jarri eta jatera. Baduzu buruan lekurik? Bueno, lehenengo nire launana, jungo nahi. Nire launana, beti hainbeste urtetan talkarkin biliganak, eta aurren aurrena, eta niretzako beti izan dut, hainbeste gauzin txugu alkarrekin, onenak beha dila, dudik gabe. Geo hortik aurrea, beti guandikan, zaten da, barruan eskatzen dena, ikasi nahi dut eta ikusi nahi dut guandikan, toki berri ba, san autela oso ondo jaten dena, eta hola, kuriosio dugu ez da galtzen. Azken finean, ere ofizio jokoa da, eta hola, ez, baina aurrena, bai, Pedro, Martin, Andoni, nerekin ikasten bizi zen. Atekin atea itxita, lanak barrun, ez? Bai, barruan, bai. Inorrek ezerra entzun gabe bat parra. Solazaldi luzeak izango dira, oi. Janari honako solazaldiak luzeak. Eta geho batez ere, lehen zan dutena, nerekin ikasten bizi dinak, ez? Andoni, nerekin bizi zen, David, geho
Andonik Juna, bai, museun, Bilbaokun, Donostikun, Vicente eta Martxel, toik elkarri milera dira, Gorka Txapartegi, Kokotxakua, Xarma, Baizpea, hemen ingurukoak, eta gero kanpon batzu. Eta batzu, zemait berezik iz, kontatzeko mokuak, torri nautenak, Koreatikan, Seuletikan, bi eza egun desberdinetan, bakarra jakin ez dutela bazkaltzeko tokilik, eta presentatu, eta opari bat egin tolan, nik zuekin pasan etxun zeila bete guan dela ez turte, eta zuri besarka bat mangabe enaiz geldituko, torri Parisea, Paristi biharri, biharri taxen torri, eta martxa berriro. Eta handik biuna beste tokiko komutin gazte batek, nori izena duen batek, hartxek gauz beha intzin, eta erazaten zu. Hilario, baduzun horrengan nahi bat. Unkituta. Badakat munduan non bilela. Liburu egitezkizu denak abituko, liburu denak egitezkizu abituko. Hilario, mila eskarbenetan bisita gatik. Etortan ikapeste behin. Hori da. Eta gozatu zazu. Bai, eskarrik asko zuri, lehen gustore handu nintzen, gaur ere bai, eta erdera esaten bezala, noi dos in tres. Oizu, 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 eta begira, ardia kamarari begira, izki, arruazuko ardiak ikasten ari dira. Balakitela. Kastina protagonista dutxa dira. Hauek, hemen Hollywoodera, hauek. Hollywoodera, Ariz Gamboa, arratsaldeon. Arratsaldeon, bigote, arratsaldeon ikusentzule guzti-guztioi. Seguraski jarriko bagenitu, hasiberriak izan ginen duela hiru urteko lehenbiziko saio horietako irudia ardiak urduri egongo ziren, ni bezala, eta orain begira ze patxaba daukaten ardiek. Nik ez dakit urduritasunak gainditu ditu, baina hauek argi eta garbi bai, Ari, zora garri, eta gaur zertan aritu zara, baduzu irudiri guri erakusteko? Bai, ekarri dizkizuet irudi batzuk, gure gaztetan ikusten diren zenbakitxo batzuk erakutsiko dizkizuet, eta zenbaki horiek itxasita daude horrelako material jangarri bati. Hauek kaseina plakak deitzen dira, eta gazta bakoitzak bere zenbakia dauka. Hori gazta egiten den aldiro jartzen da, eta hau erakutsi behar dizuet, ze Idiazabal izendapenean dagoen edozein gaztak zenbaki hau eraman behar du. Zenbaki hau elaborazio parte bati atxikita dihoa, eta elaborazio parte horretan, bai esnearen kalitateari dagozkion datuak, baina baita ere elaborazio prozeso guztia atxikita doa. Beraz, horrekin jakin genezake nun egin den, ze esnearekin, zenbat temperatura hartu den esneak, noiz moztu den, zenbat gatzagi bota zaion, alegia hori da nolabaiteko gazta bakoitzaren nortasun agiria. Eta Ariz, gazta egiteko noski ardia behar da, ardiek artaldea sortzen edo osatzen dute, eta zuk aurra artaldeari buruz hitz egin nahi diguzu, ez da? Bai, artzaintza ez delako berez ardizaintza, ere, baino guk gehiago esango genuke artalde zaintza dela. Eta zergatik esaten dugun hori? Bueno, pues, bideoa ikusi eta orduan ulertuko duzue. Ikusi, ikusi. Zaintzaz ari garenean, ardi zaintzaz ari garela esaten dugu, baino artalde zaintzaz ari garela esan beharko genuke. Ardiaz, artaldeaz hitz egitea da. Alegia, artaldea izaki bizidun bat bezala bere horretan ikusi beharko genuke. Hau da, osasun ikuspegitik, elikadura ikuspegitik, ugalketari dagokionez, edota manejuari dagokionez, artaldeari so egin behar zaio. Ardiak bere garapena, artaldean duelako egina. Ardiaren biziraupenerako ezinbestekoa izan da, artalde izaeran sinkronizatua izatea. Elikatzeko adibidez, inguruan dauden landareak, belarrak eta bereziki gramineak jaten dituztenean, denek modu bateratuan jateak gramine hauek ugaltzea dakar. Gainera, hauek behar duten ongarria batera bota egiten dute, eta horren ondorioz ez dute bertan dagoen kaka eta pixa jango. Horrela berehala mugitu egiten dira, bertan deskantsoa emanez gelditzen den landareria horri. Beste aldetik, osasun egoera kolektibo bat dauka ardiak. Beraien artean kutsatu egiten dira, eta babes biologikoak artalde bezala osatzen dituzte. Horrela, artalde bakoitzak artalde immunidadeak erabiltzen dituzte, beren osasuna nolabait ere babesteko.
Horregatik hartzaio kontutan eduki behar dugu, ardi baten gaixotasuna, artaldearen gaixotasuna izan beharko dela, baldin eta artaldeak gaixotasun horri aurre egiten badio. Beste adibide garbi bat ugalketarena dugu. Ardiek partoak, hau da, erditzeak sinkronizatzera jotzen dute. Horregatik, beren beroaldia, beren arraldia, beren arkeraldia dena bateratua izateko gaitasuna dauka ardiak. Batek bere ovulazio zikloa pizten duenean, besteen ovulazio zikloa pizteko estimulo hormonalak bidaltzen ditu. Horrela, erditze bateratuekin, espeziaren galtzoria ekiditen du. Harrapakariek, ezingo bailukete momentu horretan, ardi edo arkume guztiengan erasorik egin. Horrela, gutxi batzuk kaltetuak badira ere, gehiengo batek aurrera egingo luke. Hortaz, ulertu behar duguna da, artalde izaera dela, berezko eta naturala den izaera ardien kasuan. Eta artzaintza ikuspegi horretan kokatzen da. Alegia, ardien izaera naturalera alik eta gehien hurbilduz. Azken finean, modu naturala ulertzen baldin badugu, oreka natural hori ulertzen baldin badugu, ardiekin egingo dugun ekoizpena askoz ere hobea izango da, bai kalitatez eta bai kantitatez. Artaldearen izaera naturala kontutan eukitzen balin badugu, gure ekoizpena handiagoa izango da eta kalitatezkoagoa izango da. Gure ustiategia errentagarria izango da, iraunkorragoa izango da eta noski gure ustiategia bideragarriagoa izango da. Aritz, artaldea bera sare bat da orduan. Bai, eta ez du gurekin aldea hundirik, esan nahi dut azkenean, taldeka bizi eta garatzen diren izakiek hori daukatez, taldearen babesa bilatzen dutela, bere babes individualerako. Eta horretan baita ere, nola baiteko ardura, voluntarioak edo involuntarioak dauzkate. Eta erlauntzarekin hori oso ongi ulertzen den bezala, artaldearekin berdin ulertu beharko litzateke. Guk horrela ulertzen dugu artzaintza, horregatik artzaiak artaldeari begiratu behar dio, eta ez horren beste ardiari bakarrik. Baina ardiari begira aurreratu dezakegu artaldean zer gertatu daiteken ere. Aritz Gamboa, eskerrik asko gaur ere gurekin izatearren, eta bihar zure bisita nahi dugu, ongi bukatu gaurko eguna. Eta bihar, lehendabiziko orduan, Maitan Ormazabalekin, izan vitamina gaixotasun arraroak. Ana Goitia eta Kafetestegia. Eta gure txokoa, Mikel Elizegirekin. Gonbidatu bikoitza, Egoiz Txurruka eta Nerea Alias, ETV-ko aurkezleak, orain gaur egun, biba gu! Eta biba zuen!